Arruabarrena, Sí, es que se le ¿con cayeron. quién era que le dije yo esto? Sí, bueno, por ahí. Esta niña tiene dientes. Yo creo que decidiría esto será cosa luego ya, pues, no lo iba a hacer enseguida, porque iba a lo suyo. Y luego. Gipuzkoa. Yo he visto gente con dientes, pero que salen los dientes tan o sea, que Sí, vas con dos. No se le piden. Nunca ha sido así. Comiendo, bai, bueno, bai. Bai. ¿Cómo es posible que solo haya? Y dice que porque hacen palmeras de palmeras de no sé qué, no sé cuántos, un montón de esto, palmeras de diferentes de pistacho, de pantera rosa, de no sé qué, pero egiten ditu así. Estos son los de Orio. Baby, baby, baby. Bai, bai, txabol guztiek, ez, honetik eh, Harresiak oso maila kalitatea handia. Que él tiene que ver de pie, ¿eh? Todos los demás sentados, él de pie. Con todo respeto, ¿eh? Me parece que son las únicas Después de las monjas y después de todas las, el trabajo que hacen. Oye, se puede sentar para ver la revancha. Ahí. Pues sí, menos mal que te tienen como te tienen. Oye, tú, déjales porque entonces son las cosas que de los obispos, la abadesa, Había por lo que sea no ibas a misa. Pero solo hay dos, está San Juan y esta, nada más. El pecado que había sido. Ah, vale, solo San Juan y esta. Vale. Todo, todo. Y mira que yo estaba pasando. Iban allí. ¡Gas! Dentro de... Dentro, la calidad Es que dices, qué ostras, hombre. No, no. Bai, konturatu naiz. Ja. Te está saludando, o sea, te está saludando. No, sí. No. El papel, el papel. Y para cuando se le ha dado cuenta, Pues que ya sea así, pues ya se le quitó otra vez. Espera, espera, que voy a guardar el... Sí, piztu nahi, hala. ¿Y el juez? Ahí ya. 5, 4. Kaixo egunon, gaur Hondarribin gaude, Hondarribin zertan Gipuzkoako traineru txapelketa jokoan dugu. Jada beteranoak bertan izan ditugu, beren txapelketa egin dute, ondoren emakumezkoenak izango ditugu eta bukatzeko gizonezkoenak. Eta beteranoetan irabazlea Badok 13 izan da, egindako denbora 10, 56, 97. Bigarrena sailkatu dena, Fortuna, 11, 06, 18, 11, 10, 47, hirugarren postuan Ilunbe eta Zumaia, laugarren postuan 11, 18, 31. Badokekoak beren bandera jaso dute, Gipuzkoako txapeldunak ditugu aurten 2024garren urte hontan, eta ondoren genion bezala hamaiketatik aurrera emakumezkoak txapelketa izango dugu. Eta gaurkoan ere gurekin, bere hausnarketak egiteko eta zertxobait ikasteko Itziar Olasagasti, Orioko arraunlari izandakoa, eta hemen gurekin duguna. Egun on, Itziar. Bai, egun on denoi. Bueno, hementxe gaude, Gipuzkoako traineru txapelketan, ofizialki gaur hasten da traineru txapelketa, oi, trainerun denboraldi hau esan da, orain arte, bueno, estropada gutxi izan ditugu, eta, bueno, hasiera baten, favoritotaz hitz egin eta nola hitz egin eta ez dakit, ezer ikusi arte, ez dakit bustitzeko aukera izango duenik. Bai, beno, zaila izango da, bai, neguko test estropada batzuk bai jarraitu ditugu, gero aurreko asteburuan, mutrikun izan zian traineroa, baina gizonezkoa bakarrik, eta bueno, emakumezkoentzako, San Pedroko. Test estropadatik, ba, bueno, lehenengoa izango da, bai, ekaina, ba, txapelketaz betetako hilabetea eta ekaina amaiera erdialdera, ba, ja, bai ETE Liga eta Euskotren Liga hasiko dira, eta, bueno, pozgarria baita ere, ba, 10 emakumezko traineru eta 10 gizonezko, ba, bueno, berdintasunaren bidean, ba, bueno, kantidade aldetik behintzat, 10 eta 10. Hala den, hala den. Bueno, gaur Hondarribin gaude. Hondarribiko estropada eremu hontan, betiko estropada eremua, iparreko haizea, goruntz joango dana, Maria ere goruntz, bueno, kaleen, historia betikoa, zeintzu ona, txarra, erdipurdikoa. Bai, bueno, marea gora eguerdiko ordu bitan da, eta aukeran ipar haizea dago momentu honetan, pixkat igual aldatzen joango da goiza aurrera doan bezala. Eta, bueno, ba, portuan entzuten zirenak, ba, inork ez zuela lehenengo kalea nahi. Aukeran erdikoa edo hirugarrena, baina, bueno, estropadak aurrera dijoazen bezala, ba, bueno, ikusiko dugu ea lehorreko zurrumurruak benetakoak diren edo ez. Ba, betidanik izan da, ez da hemen, Hondarribin, lehenengo kalea inork ez zuela nahi, nik ez dakit, Bidasoa ibaiaren, delako, edo baita ere, ba askotan gertatzen, ohi den hemen, iparraldetikan, ontzi batzuk gertatzen diala, beraien ekskurtsioa egitea, eta, bueno, ba, lehen kale horri, ba, olatu batzuk, beraiek eragindako olatuak eta ez itsasoak eragindako olatuak gertatzen diala, eta holako historik. Bai, egia da, ba, bueno, lehenengo kale hau, ba, bueno, ibai alderantz, gertuen dagoena dela, eta, bueno, ba, beti ibai aldera eta, bueno, Hendaia aldera begira, ba, hor dagoena, ba, ontzi gehiago ibiltzen direnak. Baina, bueno, eta veteranoen txandan bai ikusi dugu, ba, bueno, hau itsasoa ez dago zakarra, baina, ba, bagatxo badaude, salto batzuk egin dituzte, ba, veteranoek, eta, bueno, emakumezkoak ere ikusten ditugu, ba, denak aurrekaldean, ba, bueno, zea jarrita. Pestainatxoa esaten zaiona, edo bai, babes txikia. Bueno, ba, hiru txanda izango ditugu emakumezkoen txapelketan, eta lehenengo txanda parte hartuko dituzten, bi ontziak, pixkanaka, pixkanaka gerturatzen hasia dira irtera puntu honta. Hirugarren kaletik Hernani eta laugarren kaletik San Juan. Bejoion San Juani berriro ere uretan ikustea trainerua. Bai, bai, pozgarria da, bueno, beste traineru berri bat, berri bat, berriz itzuli dena, uretan. Eta, bueno, Hernanik iaz ere, ba, egin zuen apustuarekin, ba, bueno, pixkanaka hor, ez da, hobetzeko asmoz. Eta, bueno, ba, hor ikusten ditugu bi traineruak, bai, eta esan baita ere, ba, bueno, bi traineruak kamaratxoa daramatela. Bueno, Gipuzkoako federazioak aurten, ba, txapelketa hau emateko egiten duen esfortzu horretan, ba, bueno, pixkanaka, ba, hobetzen goazela. Hala da, hala da. Bueno, ba, bi lemazainak jada estatxa eskuetan dutelarik, ea noiz, lehorreko epaileak, hor da, bandera txoria, argi, hastear bai da, Gipuzkoako emakumeen txapelketa, hasia da, Gipuzkoako emakumezkoen txapelketa. Ikus dezagun hasiera hontan, Hernani hirugarren kaletik, San Juan laugarren kaletik, eta 20 segundua, ea, pasatzen dianean, baleko estropa izanen da. Hor ditugu, hasieran, bueno, txukuna, bi traineruak egin dutena, balekoa dugu ja, beraz, estropada, beraz, jokoan lehen txanda hau emakumezko txapelketa hontan. Eta goazen, ze untzian, ze arraunlarikin doaz, ba, Hernani aldetik, ikusten duzuen bezala, Naia Peñagarikano dugu lemazaina, eta Etxabe, Pagola, Granado, Elosegi, Gomez, Garzia, hor dugu, Oimendia, Arregi, Igarretegi, Estitxu Zabala, Eider Goikoetxea eta, Goiatz, Ara biotarren izan ditugu hor ontzia. Bestalde, Pasai Donibaneko Ostapen, dugu ditugun neskatoak barruan hauexek ditugu, Lemazain, lanetan Laida Valderrama, eta Danae Erkiz dugu Proel lanetan, eta ondoren, atzetik aurrea, Haizea Lekuona, Amaritu Lopetegi, Janire Goñi, Haizea Jauregi, Elaia Arruti, Alaitz Urtizberea, Naroa Prieto, Laia Gereño, Aiora Calvo, Maddi Gereño, Katia, Irazu eta Izar Aramburu. Hauexek ditugu, beraz, arraunean ditugun, neskatoak, eta hasiera hontan minutu eta terdiko, ja, estropa badugu, nor ikusten dituzu Itziar? Bai, bueno, Hernani zertxo baita aurretik, bai, irteeran ere nik uste dut lehenengo paladan asmatu dula eta hor tartetxo atera jola eta irteeran, ba, bueno, Asentatuo eta bueno, egia da, trainerietan ere Hernanikoak oso ondo ibili dira, batik bat juvenil mailan, eta bueno, talde oso gaztea izan arren, ba, hori, San Juanek saltotxo gehiago egin ditu, baina bueno, orain ja lehen luzearen erdialdera iristen ari dian bezala, ba, bueno, biak nahiko parekatuta doaz. Nahiko parekatuta bi ontziak eta orain haizeak kontra dutelarik, ba, arraunean egiteko ere arazo gehiago izango dituzte, bai, bi untziak, hor ikusi dugunen bezala, ba, pixkanaka, Ziaboga aldera gerturatzen hasia dira, eta, bueno, ba, baga hori eta arazoak ere arraunian egiteko, bai batak eta bai bestea saltotxo batzuk ikusi baditugu Itziar. Bai, haizea gainean nik uste dut orain boladatxoa dola, zerbait indartsuago eta kanpora juten, ba, bueno, luzea egingo zaie, eh? 5 minutu baino gehiago, 6 inguruan ibiliko direla nik esango nuke. Eta, bueno, orain ikusiko dugu baita ere, ba, bueno, ja itsasora ateratzen ari dian bezala, ba, nola moldatzen dian, ez da? Ba, San Juanen, ba, nik uste dut orain behin irteeran kosta egin zaiola arrankatzea, baina ja behin arraunketa hartu duen, ba, bueno, ja bere bidea bilatu dula. Hala da, hor da, ja itsas zabalera ataratzear daude, bi ontziak, eta erritmo aldetik ez daude bixi, baizik eta, bueno, erritmo nahiko apala ematen du hemendikan damakitena, bi ontziak, ikusia ze, bueno, arazoak izango dituztela ere haizeangatik, eta hor dagoen, trapaila pixka badago kanpoalde hortan, eta horrek ere bere arazoak izango dituzte arraunean egiteko. Bai, eta bueno, lehen estropada hauek, ba, kosta egiten da baita ere erritmo bixiak hartzea, eh? Gaina gorputza oraindik ohitu gabe, entrenamentutan bai, baina ja estropadan erritmo hori notatu egiten da faltan dagoela. Egia da, bueno, batelak eta traineriak egin dituztela, San Juanarrek batelak, Hernaniarrek batelak eta traineriak, eta bueno, ba, horko erritmoa ere hor dutela. Eta traineruan, bueno, lehenengo estropadako urduritasunak eta abarrekin, ba, bueno, zerbait gehiago kostatzen da. Halaxe da, zertxobait kostatzen da, eta ematen duenez, San Juanek aurrea hartu diola estropadari, Ziabogarako minutu bat luze, gelditzen da gutxi gora bera, eta nahiko bixi hor lehen postu horretan, San Juan darrak ikusten ditugularik, eta bueno, aldea geroz eta gehiago ematen du handitzen daudela San Juan darrak Hernanirekiko. Hor Ziabogan ikusten dugu, ere bandera nola mugitzen dian, iparreko haizeak genionen bezala, marea goruntz, eta horrek ere bere eragina izango du. Orain Ziaboga eman eta haizea alde izango dutelarik. Minutu bat gutxi gora bera, hor Ziabogarako. Bai, eta ikusten dugu, nahiz eta txukun joan, ba, itsasoak eragiten dien, balantza edo nola dabiltzan zanbuluka ontziak, biak. Ba, hor ikusten du baita bai bi lemazainak eta nahiko txukun, bi ontziek eramaten, bai Laida Baldarrama, San Juaneko lemazaina, eta baita ere Naia Peña Garikano. Hor da 5 minutuko estropa dagoeneko, Ziaboga nahiko gertu ikusten da, baina urrun aldi berean ere bai? Bai, eta bueno, haize egia da nahiko zuzen jotzen duela estropada eremura, baina bueno, ea bide galtzeak eta nola, bai ikusi dugu ea veteranotan, ba bueno, hasieratik ba, Badokek laugarren kale hortatikan baborra aldera jo dula. Ia seigarren kalea joan da gainera. Bai, eta bueno, orain adibidez, ba, ikuste dugu, ba, San Juandarrak ez direla hainbeste baztertu. Hori betienik izan da hemen Hondarribin, ez da? Laugarren kaletik doazenak, ba, behintzat, hasiera horretan, babor alde asko jotzen dutela, baina gaurko, egoerari ez du ematen horrek abantaila asko emango duenik gaurkoan. Bai, babesa pilatu nahi, eta bueno, txandak aurrera dijoaztin bezala, danak aurreko informazioa biltzen, eta ea. Ea ba, Ziabogako ja prest horren dugu, bere lemazaina naia, barkatu, Laida Balderrama, San Juandarra, eta baita Danae Erkiz, hor arraun txikia hartu nahian, Ziaboga ematen, San Juan, laugarren kale hortatik, pixka jun intzaio, hor doa, San Juan denbora 6:12, San Juanek egin duenen denbora, eta hor doa baita ere Hernani Ziaboga ematen, ja, Hernani 6:23. Denbora desente, atea diona, San Juanek, Hernani Ziaboga hontan, eta, Ziaboga kostata, bi ontziak. Bai, nik uste azkar giratu dira, baina behin ja, gurutzatuta zeudenetikan beraien kalea bilatu nahian, eta beira, hor ikuste dugu olatuakin ze lanak, Bai. Agian pixkat erdialdera etorri nahi zun margena zeukalako, baina. Baina gurutzatu egin dira kaleak, eh? Zeharo Bai. gurutzatua, ja, esan dezakegu, ja, bigarren kalera etorri dala, San Juaneko ontzia, laugarren kaletik bigarren kalera, hori ematen du behintzat, eta genien bezala 12 segundutako aldea Ziabogan, denbora desente izan dutena, eta, bueno, lehen kale horren bila, hoi zergatik, o... Bueno, marea gora dijoa, eta azkenen, ba, bueno, ibai aldera, ba, bueno, momentu hontan egia da nesken kasuan, mutilenekiko, ba, bueno, ia ordu terdi, ia 2 orduko ezberdintasuna egongo dala mutilen azken txandakin konparatuta, eta bai urak ere moitzen joango diala. Bai. Bai. Ura moitzen dia, Bai, korrontea aldea harrapatu nahian, bai. Eta nik ez dakit, hor aldea agian Hernanik murrizten du pixkat, alde hori 12 segundu lau trainuko alde hori une honetan ez dago, eh? Ez du ematen behintzat. GPS-erik oraindik ez daukagu, baina bueno, bai, nik uste bai saiatu dala San Juan erdiek aldera etortzen, ba, bueno, olatuaren laguntzakin, baina hor zertxobait joan nintzaiola eta Hernanik, ba, bueno, baliatu dula, ba, bueno, zuzenean, ba, zertxobait gerturatzeko. Eta ea orain olatuak hartzen badituzte, ba, ea nola moldatzen diren. Baina, bueno, San Juanek ja errekuperatu du bere arraunketa, eh? Ja, orain ja zuzen dator, arazoak izan ditu, Ziaboga eman, ondoren, San Juanek, gurutzatu egin da, genionen bezala, laugarren kaletikan ia bigarren kalera etorri da, eta hortikan, dator, bigarren kale hortatikan, eta ematen du baita ere orain, bueno, Hernanik ere hor, olatu txiki bat hartu duela eta pixkat gerturatzen, hasia dala, hor, barruko kamaran ikusi ahal izan dugun bezala, Hernaniaren kamaran, eta arazoak, lemazainak, San Juaneko, lemazainak hor, bideratzeko. Bai, ba, arazoa orain ikusten da nola, zenbateainoko indarra eskatzen dion taldeak ere, ba, bueno, gogortzen duenean, baina, bueno, azkenean, ba, bueno, apustu berria da tripulazio honena, eta, bueno, oraindikan denboraldi hasieran gaude, baina ikusten dugu, nola aidan karelai eutsita hor eskuarekin, da gero egia da, ba, emakumezkoai, ba, arrauna oso goran gelditzen zaigula, pues azkenean gizonezkoa baino txikixeagoa gealako, eta indarra hor goran egiteko, ba, gehiago kostatzen dala. Eta zeinen bezala, berarentzako lehenengo estropada ofiziala izango edo traineru estropada ofiziala izango zan, izanen da hau, lemazainentzako, eta bueno, kostata, baina hor dator, hor daka, bere, traineroa Xuxen, ekarri nahian, eta olatuen bat hobeste hartu nahian, ikusten ditugularik, San Juan darrak, bigarren kale, bigarren, hirugarren kale hortan ikusten ditugularik, ia nahiko, bueno, bata bestean atzetikan datoz ia, ia. Bai, Hernani San Juanen atzean sartu da, ba, bere uhera hori aprobetxatu nahian. Eta ikusi du, ez dia hainbeste etorri, eh? Ez, bigarren ez. kale aldera, nik uste hor Ziabogatik ateatakon bai. Joan Orain zaiola, berriro hoi da. hiru, laugarren kale alderantz datoz, eh? Hala da, joan zaio, trainerua lemazainari, San Juan darren, lemazainari, baina be, ja, honezko ja bideratu eta hirugarren kale, hirugarren, laugarren kale hortatikan sartuko die, bi traineruak, nahiz eta Ziaboga eman eta ia bigarren kalea joan, San Juan, orain ja bideratu du eta berriro gurutzatu du, estropada eremu hori eta, bere kaletik, laugarren kale hortatikan datozti San Juan darrak, ea baga txikin bat hartu nahian eta, bueno, aldea handitu nahian. Bai, eta bueno, orain ikuste dugu, ba, bueno, Hernanik bai hartu dula barrukaldera, baina San Juanek hor hiru laugarren kale alderuntz jo dula, eh? Hernani bai joan da atzetik uhera, baina orain atera egin da eta erdi kalera hartu du norabidea. Jada barruan dade, bi, traineruak, 2 minutuko estropa gutxi gora bera oraindik gelditzen zaie, ez daude oso urruti, helmugatik ez daude oso urrutik, bi, traineru hauek, eta aldea nabarmena da San Juanentzat, genion, bezala, Ziabogan 12 segundu izan badira. Momentu batean, gerturatu izan da, orain olatu txiki bat hartzen duna San Juanek, estropada amaitzeko, eta pixkanaka, pixkanaka alde hori handitzen, ari da San Juaneko, trainerua. Bai, eta, bueno, tartea zabaltzen, eta itsasoa, ba, bueno, ikusi dugu moitua dola, baina denborei erreparatuta, ba ez da erresa egongo han kanpon arraunerako, eh. Ez, ke ba, ke ba. Eta hemen, bueno, behintzat, zean, baga txiki hori hartzen, eta pixkanaka, pixkanaka handitzen eta handitzen doa alde hori San Juaneko Baztaneko txanpan sartzearren daude San Juandarrak, beraientzako izango da txanda hau. Eta ikus dezagun gero, denborak zer ematen duten, beste bi txanda izango ditugu ondoren eta bukatzear San Juanek azkeneko bukaerainoko lana, hor da San Juan, ja San Juan, 11:53ko denbora egin du San Juanek, eta hori gure denborak, gero denbora ofizialak izango ditugu, 12 segundu zian Ziabogan, orain zertxobait gehiago izango dira, Helmugan, Hernaniarrak bukatzear, hor dator Hernani, ja Hernani, eta 19 segundu atera dizkio azkenean, San Juanek Hernaniri 14, eta segidan izango ditu denbora ofiziala, baina erreztasunez, baizik eta bere lana earki eginda, San Juandarrak irabazi dute lehen txanda Itziar. Bai, irteeran egia da Hernanik irteera hobea egin dula, baina estropada aurrera zihoan bezala, San Juanek lortu dula, aurrea hartzea. Ziabogatik ateratako norabide aldaketatxo bat izan du eta norabidea bilatu nahian kosta egin zaio, baina gero ondo amaitu du, eta Hernanik ere, hor, San Juanen atzetikan joanda ere, arraunketa galdu gabe amaitu du, eta denboraldi honetako lehenengo estropada izateko, ikuste ditugu, taldeek oso ondo ari direla lanen. Hor ditu denbora ofizialak, San Juanek egindako denbora 11:55:44, eta Hernaniek egindako denbora 12:14:83. Beraz, honen bestez, lehen txanda amaitu da, bigarren txanda 11:20 jokatuko da, minutu batzuk falta dira oraindikan. Etenaldi txiki bat egingo du eta berriro bueltatuko gara hemendikan, hain zuzen ere, Hondarribitikan bigarren txandarekin. Aquí es lo normal. Ya tiene calle, ya. Ir a casa, llegamos. Y luego bajó. Y ella estaba con el teléfono, claro, estaba Y no escuchaba ni el teléfono. Y alguna persona, alguna que se haga. No, a las 4. A las 4. 1, 3, 1. A mí no me salen las cuentas. Llegas a las 3, te levantas a las 6, te levantas a las 10. Yo fui a buscar. Sí, te duele. Ja, eta hau. Ah, bai, ez uste dut. Ez bakarrik ez. Uy, perdón. Ekarri ez esan, etorri. Ekarri. De la manija. De la manija. 2 minutu estropada hasteko eta ja trainerak gerturatzen ari dire. Lehenengo kaletikan Ibaika, bigarren kaletikan Etxeko ontzia Miren Garmendian agindutara, hirugarren kaletikan Zarautz eta laugarren kaletikan Zumaia. Están poniendo la cámara. Le están poniendo la cámara. Manda. Oain? Ah, bale. Bueno, bea, bigarren txandari hasiera emango zaio, une batetik bestera, Gipuzkoako txapelketa, traineru txapelketan gaude, eta pixkanaka, bigarren txanda honetako lau ontziak gerturatzen hasia dira. Lehen kaletik Ibaika izango dugu, bigarren kaletik Hondarribia, hirugarren kaletik Zarautz eta laugarren kaletik Zumaia. Lehenengo txandan, azkarrena San Juan izanen du, eta berak egindako denbora 11 minutu eta 53 segundutakoa izan da. Bigarren txanda hontan, bueno, Eusko Tren Ligako bi tren ere ditugu, Ibaika eta Hondarribia, ETE Ligako Zarautza eta Zumaia. Hasiera baten lehen eta bigarren kale hauek favoritotzat eman ditzakegu, bigarren txanda honetan. Itziar. Bai, bueno, hasiera baten, ba, bueno, pentsatzeko da, bueno, Eusko Tren Ligakoak, ba, bueno, ETEkoak baino denbora hobea egingo dutela, baina, bueno, Zumaiak oso aurre denboraldi ona egin du, trainerietan ere Gipuzkoako txapeldun gelditu izan zan, eta, bueno, eta Zarautza, ba, bueno, egia da iaz liga oso ondo amaitu zula, baina aurten aldaketa askokin, jende aldaketa askokin, neguan, bueno, apalxeago ibili dala, eta, bueno, ba, nik gogotsu nago ikusteko, ba, bueno, ETE eta Euskotreneko taldeak, ba, bueno, txanda berean, eta a ber, ze moz moldatzen dian, eta eguraldia ere, ba, bueno, batzutan haize bolada handixeagoak ematen du, gero ez, hemen ikuste ditugu baliza behaiek nola moitzen dian bagakin, eta bueno, ea kanpo alde hortan, ba nola moldatzen dian, ez da? Hala da, lehenengo txandan, San Juanek irabazi duen txanda hortan, ikusi ditugu, arazo bat hobe beste, bi traineruek, bai San Juanek eta baita Hernanik, kanpo alde hortan haizeak gogor jotzen du, eta arazoak bai, eta lemazainentzako ere lan asko egin behar izango dutenak ere gaurko egun hontan. Hor ditugu lau ontzia, hiru ja ia kokatuta eta laugarren kaletik, Zumaia hor gerturatzen hasia dana, eta hemen lehenen kaletikan gertu duguna. Hibaikako lemazaina den Maddi Retegi jada bere eskutan du estatxa, baita ere etxeko traineruko lemazaina Miren Garmendia Hondarribiko lemazaina ere, aldi berean zarauztarra, ea pixka bat aurreratu beharko du, bere traineru hori, hain zuzen Nahikari Osa du lemazain bezala, eta Amane Jimenez ere jada estatxa eskuetan du, eta pixkanaka zumaiarren ontzia ere kokatzen hasia dena. Lehen kalea behintzat jada kokatuta dago, bigarren kalea ere bai, eta zumaiarrei kostatzen ari zaie pixkat. Bai, behin estatxa edo itxita zaudenen, bai olatuak eta bai, kasu hontan korronteak ere, haizeak ere bai, atzerantz bultzatzen zaitu, eta hor, arraunlariek ere lagundu egin behar patroiai, hor zuzen mantentzen, eta ikusten dugu, zumaiak soltatu dula estatxa, berriro ondo enfilatu nahian. Hibaikakoa ere hemen, ondo kokatu da, baino haizeakin, ikusten du nola botatzen pixkat lateral batea, hemen estribor alderuntz, eta hor zuzendu nahian, arraunlarien laguntzakin. Eta hor Hondarribia eta Zarautza, mantentzen, baina Zumaia asko atzeratu da. Bai. Eta orain enfilatzen, pixka tardatuko du eta besteentzat, lanak hor mantentzen. Hala da. Eta esan dezagun, bi kamarak, Hibaika eta Zumaiko trainerutan, joango direla, txanda hontan, eta zumaiarrak hor ikusten dugunen bezala irudietan, pixkanaka gerturatzen hasia dira beraien, postura, beraien, unera, irtera une hortara, eta hor bada bere, lemazaina ere estatxa hartu nahian. Eta ea, Hibaika oker egin da, egin da ikusten dut orain. Arazoak, Arazoak. bai. Hor, aurrekalaria ikusten dugu, hor, arraunlaria hor, laguntzen. Bai. Lemazaini. Momentu hontan arazo badu irtera eramateko, bai. ea, arazo badu. Denak zuzentzen laguntzen ere. Bai, nik uste dut soltatu egin du. Bai. Bai. Eta orain lehen kaletik, Hibaika arazoa ditu, zumaiarrak jada kokatuta ditugu, hondarritarrak bigarren kaletik ere bai, eta hirugarren kale hortatikan, zarauztarrak ere bai. Beraz, arazoak, Hibaikarentzat, kokatuta zegoen, baina ezin eutsi estatxa horri. Bai, eta ikusi dugu soltatu du momentun nola bota duen korronteak hemen estribor alderuntz eta atzeruntz, Beraz, Hibaika Zumaia ere orain mantentzen hor, ea aguantatzen duten, eta Hibaikak lehenengoan eutsi eta zuzenean jarraian hasteko aukera dago. Justu, Kamara damazkiten bi ontzi hauek, Bai, eta hor ikusten dugu, bai, Hibaikan barruko kamaran ikusten zan nola zuten txantela jarrita. Arraunari pixkat kaida emateko hor ikusten dan gauza txuria, bai, Nerea Orenari ikusten zaio hor toletearen azpian plakatxo bat, toleta bat, pixkat inklinazioakin, arrauna ureta errexo iristen laguntzeko, bai. Betiko problemak emakumezkoak txikixeagoa izateagatikan, nola hain goratik indarra itea gehiago kostatzen da, lesionatzeko arrisku handiagoa. Eta, hor ikusten dira, toma hontan ondo ikusten da hor, txantel txuria toleta azpian inklinazioa ematen laguntzeko. Ez du oraindik ez da txartu, hartzear da. Hartu da kaia. Hibaikako lemazain, bai, ara Mateo, ez da hartua duela, baina aurreratu beharko du, ontzi hori. Bai, arraunean ez engantxatzeko hor. Hoi da. Ah, orain bai. Ja. Bueno, esku bat, bestea, atzetik pasata, bandera Argi txuria. Eta bandera txuria, bandera txuria hemen, lehorrean, epaileko harria. Hasia da emakumezkoen Gipuzkoako txapelketako traineru txapelketako bigarren txanda. Bixi Atadia lau ontziak lehen kaletik, Hibaika, bigarren kaletik Hondarribi, hirugarren kaletik, Zarautza eta, laugarren kaletik, Zumaia. Gustatu zait Hibaika, eh? 20 segundo jada, pasaia eta lehen kale hortatik, Hibaika du arraunean eta genion bezala Maddi Retegi hain zuzen ere lemazain bezala, Maddi Iriarte, Nerea Orena, Ane Aiestaran, Amaiur Garzia, June Galardi, Paula Amutxastegi, Leire Arrojeria, June Mikeo, Elene Telletxea, Nerea Deobarro, Uxue Rodríguez, Sofia Boskaral eta Nora Urbe arraunean ditugularik. Bigarren kale hortatikan hondarribitarrak ditugu, Etxeko trainerua, bigarren kale hortatikan, eta Berea Lemazain lanetan, eserita, hor ikusten dugunen bezala, hondarribitarren Lemazaina, Miren Garmendia, eta ontzi barruan doazen arraunlariak hauxe dira, Maider Perez, Iraia Sarriegi, Ane, Iraia barkatu Mendizabal, Ane Mendizabal, Julia Arkotxa, Irati Camarero, Desire Alonso, Kattalin Negrete, Zuberoa Egurrola, Intza Fernandez, Erika Badiola, Maddi Olaskoaga, Naia Graziet eta Maider Peñalba. Hoi, bigarren kaletik, hirugarren kaletik doan untzia, eta ligako zarauztarrak ditugu, hirugarren kale hortatik, eta Nahikari Osaren gidapenean, hauexe dira barruan doazen arraunlariak, Eneritz Irueta Goiena, Maddi Makazaga, Ane Makazaga, Irati Zubeldia, Irati Maiz, Iraide Martin, Saioa Makazaga, Nahikari Artano, Libe Goñi, Oiane Landa, Udane Iraola, Ane Aizpurua eta Amaia Manterola. Eta laugarren kale hortatik, zumaitarrak, Telmo Deuneko neskatoak, Ane Amane Jimenezekin doazala, hain zen ere, Lemazain lanetan, Paula Vilella, Jule Egiguren, Maddi Aramburu, Lierni Intxausti, Ainhoa Segurola, Garazi Izagirre, Miren Garrastazu, Miriam Garagartza, Ane Beristain, Aitzane Urbieta, Elena Merino, Maddi Izagirre eta Leire Ibarra. Hauexe ditugu arraunlariak, eta hasiera hontan zer daukazu hor aipatzeko Itziar? Bai, ikuste dugu Hondarribia nola babor alderantz joan dan, ez da erdiko kale horien bila, eta orain epailea asko gerturatu da, eta ez dakit bandera txuriren bat edo ateratzen ez ote zaio nahi, bai orain ikusten dugu Hondarribiari bandera txuria pixkat bere kalera gerturatzeko. Zarautzen kalea, bigarrenetik erdialdeko bide hori hartu du. Lehen aipatu dugun bezala korronte hori ebitatu nahian. Eta ematen du laugarren kale hortatik, ez, zumaiarrak, ez, esaten zenionen bezala, negu nahiko txukuna egiten ari diela, eta laugarren kale hortatik, esan daiteke agian aurretik doazela. Bai, igual irudiak engainatu ditigu, baina bai, ez, zertxobait aurretik, edo, behintzat bai ikusten dago atzea ez dala gelditu, eta Hondarribiak, egin duen bide horrekin ere, hortxe jarraitzen duela. Eta Hibaika, irteera gustatu zait, nola eman duen. Eta, nik uste dut Zumaia zertxobait aurretik, da gero Hondarribia eta Hibaika, eta Zarautz ere ez dagoela oso atzean. Ez, gogoratu ezagun, San Juanek egindako denbora ziabogan, 6 minutu eta 8 segundutakoa izan dela. Beraz, hemendikan, gutxi gora behera, 2 minutu luzera, ziabogan izango ditugu lau traineruak. Eta kanpoaldean ere, hor, olatua dago eta arazoak, arraunean egiteko. Bai, eta Zumaiaren nik uste zertxobait, Hondarribiak baborrea jo duen bezala Zumaiak estriborrea jo dula, eta hor, Zautzan oso gertu daudela bi traineruak. Eta ea orain ziaboga ematerakoan, olatu handi horietan, ea biratzerakoan, olatu horrek gainea ez dien botatzen. Bai, ze da, lehenengo txandan ikusi dugunen bezala, arazoak izan dituzte, gehien bat San Juandarrak, zehar gurutzatu egin bai da, ziaboga eman eta segidan gurutzatu egin da, eta eskerra, aldean nabarmena zeukala Hernanirekiko, eta ez diola inongo trabarik egin, baina bai, aldeak ez dira hain nabarmenak, eta ikus dezagun, irteera hortan, zer nolako lana egiten duten, bai batak eta baita ere bestea. Laugarren kale hortatikan, zumaiarrak ditugu printzipioz, lehen postu horretan, eta minutu bat luzera izango ditugu jada ziaboga ematen. Bai, Zumaia oso ondo hor, eta ja itsasoa atera dian hortan, nik uste dut bentajatxoa handitu egin dula, Bai, eta bagak ikuste dira, olatuan gora eta bera nola dabiltzan. Arazoak hor ikusten dugunen bezala, Lemazaina hor arazoak ditu hor, traineru hor, kontrolatzeko eta pixkate joan zaio, bai. Ba, haizea ere egongo da, haizeak ere asko botako du, eta hor une oro zuzentzen joan behar duzu, eta gaina, gora bera hortan, oraindik eta zailago, Bai, estropa oso gogorra, Lemazainentzako gaurko hau. Bai. Baldintza zaila kanpoko aldean, haizea Eta eragina izeten ari diela, bai arraunian eta baita ere, trainerua txukun eta zuzen eramateko. Ziabogarako ja nahiko gertu, lau ontziak eta laugarren kale hortatik, agian, zumaiarrak aurretik ikusten ditugularik, eta Hibaika lehen kale hortatikan atzeratu ditzaigula. Bai, itsasoa atera dian hortan, ja, ba, bahiatik kanporago ateatzen hasi dian hortan, nik uste Zumaiak aurre hartu duela eta Ibaika zertxobait atzera gelditu dela. Horrek esan nahi du, ba, bueno, hiru eta laugarren kale hortatikan ere ondo doazela, eh? Argi, zumaiarrak Bai, ja. segidan, ziaboga ematea. Hor da gurutzaten hasia da. Zumaia, ziaboga ematen, ja, Zumaia. Hor doa guain, Hondarribia, Hondarribiare hor doa, ja Hondarribia, Zautza eta Ibaika aldi berean ia-ia, ba, Zautza aurretikan, Zautza, ja Zautza, eta Ibaika, ja ere Ibaika, beraz, eman dute jada ziaboga lau untzia, gogoratu dezagun 6:08 San Juanek egin duen denbora, eta orain izango ditugu, bigarren txanda hontako ziabogako denborak, baina zumaiarrak, gogor eta, alde nabarmena, ez da, luzera hontan. Bai, oso ondo zumaiarrak eta aurreko txandaren antzera, giratu oso azkar, baina ateratzen asko kosta zaie, berriz haizearen alde hartze hortan. Eta Ibaikak ere aldaketa asko iazko taldetikan honea. Baina bai ikuste du, Ibaikak ere erdi aldera hartu dula, Zarautzak ere bai, pixkat norabide horiek. Hala da, eta hor ditugu, Zumaiak egindako lehen denbora 6:04 eta 6:12, hain zuzen ere, Hondarribiak egindako denbora. 6:20, Hondarribi 6:12, Zarautz 6:17, Zumaia 6:04. Ba, kontuta hartuta, 4 segundu besteik ez dira atea Zumaia, San Juani, eta egia esan, netzako alde nabarmena da. ETE Ligan dagoen Zumai bat, Hondarribia, Euskotren Ligako lehen mailako, traineru bati horrelako aldea atatzea, 7 segunduko aldea atatzea. Bai, hasiera batean behintzat, harritzekoa edo, Zumaiak, baino denboraldi aurrean ere oso estropada onak egin ditu bestalde, esan dezakegu, ETE Liga, Euskotren Liga baino astebete lehenago hasten dala, eta agian prestaketa aldetik ere, prestatuago. Zumaia baita ere dator, trainerietan Gipuzkoako txapelketa irabaztetik, eta gogotsu, baina Hondarribia orain ikusten ari gara badatorrela, olatuaren alde. Bai, hala da, badator hain zuzen ere Hondarribiko, trainerua, hor, ematen du ja, bere erritmoa hartu eta ia aurrera hartzear dago zumaiarrak orain, jun intzaio, Jun intzaio, bai, nik uste dut estriborraldea jun zaiola zertxobait. Arazoak nioen bezala, lemazainentzako, traineru guztientzako, haize bolada nahiko sendo o fuerte hor kanpo alde hortan, eta orain, zumaiarrei pixka jun zaie trainerua, eta agian, aurrea hartu dute jada hondarribitarrak etxeko trainerua, etorri daiteke aurretikan eta beste erritmo baten, baina borrokan, bi traineru, bai hor da ez, hondarribitarrak. Orain, olatuan, bai. Olatuan, hondarribitarrak, eta Orain Zumaia, orain Zumaia olatuan. Hoi da, ze estropada bukaera egiten ari diena bi, traineru hauek, batek olatu hartu, beste olatu bat hartu, ea nork, eramaten duen, denbora gehiago olatu horren gainean, horrek, txanda irabazteko aukera gehiago emango dizkio. Une honetan, borroka hortan, bi traineruak, bigarren kale hortatikan eta lau bosgarren kale hortatikan doa hain zuzen ere, Zumaia, eta Ibaikak egin duen, maniobra, ia, hirugarren kaleraino, joan zaigu lehen kale hortatik. Bai, eta, leheno San Juango patroiagatik esan dugu, baina hemen ikuste du Maider bera ere Hondarribin nola idan, zenbateainoko indarra egin behar dun ontzia olatu hartzeko, eta, bai zabaldu dira, Hondarribia, gehiago etorri da bigarren kale alderuntz, eta Zumaia, hiru laugarren kale hortan jarraitzen du, eta Ibaika komentatu duzun bezala olatu bat hartu du, eta, olatua markatzen zion bezala, gurutzatu intzai Hondarribiai atzetikan. Zeharo gainera, baina, estropada buru hortan, nahiko, lehen kale hortatikan dator ia sartuta Hondarribia. Bai, asko zabaldu da. Askoz zabaldu da, eta bestalde, Zumaia hirugarren kale hortara etorri zaigu, askotxo gainera, zumaiarrak, eta hor da, azkeneko metrotan, oraindikan zertxobait gelditzen zaie, gogoratu ezagun San Juanek egin duenen denbora 11 minutu eta 53 segundutakoa izan dela, beraz, hori da hobetu behar duten denbora, eta Ziabogan 4 segunduko aldea besterik ez zegoen, Zumaia eta San Juanen artean. Aldi berean, Hondarribiak, nahiko urruti egin baldin badu Ziabogan, de bere denbora, guain lehen kale hortatikan datorren trainerua, Hondarribia, hor bukatu nahian, lehen postu hortan, baina argi oso zero kaletikan esan dezakegu Hondarribia datorrela. Bai, Hondarribia oso bazterrera dator. Eta, bueno, baina nik uste Zumaia datorrela zertxobait aurretik, eh? Bueno, ikus dezagun. Eta Hondarribia hemen, zero kalera sartuta, eta Hibaika ere zero alderuntz, eh? Hala da, ikus dezagun zumaiarrak, irabazteko aukera izango duten txanda hau, hondarribitarrak ere azkeneko txanpa hortan, azkenak emateko, argi Zumaia, Zumaia, Hondarribia, Zumaia, Hondarribia, hor da Zumaia, izango da Zumaia, ja Zumaia, ja Hondarribia, 3 segundu, 2 segunduko aldea atera dizkio, ondoren Hibaika eta Zarautza, Hibaika eta Zarautz, Hibaika ia Hibaika zeroka. nik uste dut zertxobait, baina asko ez, eh? Hor dator Hibaika, Hibaika bukatzearren du bere lana, Hibaika Zarautz, Hibaika, Hibaika, Hibaika sartuko da hirugarren, ja Hibaika eta ja Zarautz. Beraz, bukatu da bigarrenen txanda hau, ez dakit bandera txuria ere uretatik epaia, baleko estropa izan dugu hau, bigarren txanda. Zumaiak irabazi du Itziar, eta zuk esan duzu, argi zumaiarrekin, negu polita egin dute, eta hemen ikusi dugu. Bai, iaz ere ondo ibili zian, gero gelditu zian Ligan, ba, bueno, hor, playoffa jokatu gabe, ba, Galiziarrek zuten kupoa medio, oso estropada ona egiten ari izan da, nik uste dut, ba, bueno, iaz ikusita ondo ibili ziala, eta, bueno, aurten Galiziarren kupoa ez dagoela, ba, bueno, apustu handia egiten ari direla, ba, bueno, ea datorren urten berriz Euskotren Ligara igotzeko aukera dituzten aurtengo playoffetan, eta neguan oso ondo ibili dira, trainerietan ere bai, eta gaur ere bai, Eta nik uste dut bati bat kanporantz joan diala ondo. Bigarren luze honen lehen zatian, ba, bueno, Hondarribiak egin du oso zati polita, baina bukaeran berriro, ba, Zumaiak, eta Hondarribiak, bueno, askoz atzerago joan da, eta jakin izan du, ba, gorai buelta ematen, baina laugarren kale hartatik, ba, Zumaiak, ba, oso estropada ona egin du. Eta Hibaika, ba, bueno, zertxobait kosta egin zaiola iruditu zait. Egia da aldaketa asko izan dituztela, ba, iaztik honea, eta Zarautzak ere bai, baina bueno, Zarautza ere, ba, ondo ikusten da. Bai, nahiko poliki, estropa poliki egin du. Bueno, ba, Zumaian denbora 11:35.07 izan da. Bigarren postuan, sartu da Hondarribia. Ez. 11? Oh. Hibaikak 58, Hondarribik 34, Zarautz Baina 12 ez, bat, eta Zumaia 35. Lehenengo, ez, Hondarribiana 37 izango da, hor 34 jartzen du, baina Bai, hogeita hamazazpi izango da. 11:37 Hondarribiak egin duena, 37:46, 11:58.69 Hibaika, eta 12:01 hain zuzen ere Zautzak egin duen denbora. Ba, kontutan hartuta, une honetan, Zumaia izango genuke lehenengo postuan, bigarren postuan, Hondarribian, hirugarren postuan, San Juan, ondoren Hibaika eta laugarren eta seigarren postu horretan Hernani, bi txanda jokatu ondoren. Eta, bueno, bi txanda jokatu ondoren, kaleak zer esaten duten, joateko ematen du, ez dakit, ba, laugarren kalea hoberena izanen dala, etortzekoa bazterralderutz lehenengo kalera, ezer esan daiteke edo ez. Ez dakit, nei bai iruditzen zaitela behin, itsasoa ateatzeanen, ba, hiru eta laugarrengo kale hortatikan, ba, oso ondo ateratzen diala kanpora eta aldiz lehenengoak galdu egiten dutela, baino behin ziabogan mandakon bat eta bi kaleak hobeto, baino estropadaren azken zatian berriro hirugarren kalea hobea, hiru lau aldera. Bueno, ba, favorito nagusiak hirugarren txandan izango ditugu, eta hirugarren txanda hasteko oraindikan, minutu batzu falta dira. Bueno, ez, Egia esan, segidan botako dute, zen da 12:20 gutxitako iragarrita zegoen hasieran, beraz, pixkanaka, favorito nagusiak hemen izango ditugu hirugarren txanda honetan, lehen kaletik Orio izanen da, bigarren kaletik Tolosaldea, hirugarren kaletik Donosti Arraun Lagunak, eta laugarren kaletik Donostia Ra. Hauexek izango dira lau ontziak, favorito nagusiak hemen daude, eta ni gogotsu nago, zer ikusiko dugun? Bai, ni ere bai, ez daukat favorito argirik, lau ontziak egin dute oso negu polita, ba egia da, bueno, agian Oriok aldaketa asko izan ditula iaztik honea, eta jendia gogotsu dagoela hori ikusteko. Tolosaldeak ere iaz oso ondo bukatu zuen, neguan estropada politak egin ditu, eta bueno, eta Donostiko bi ontziak, ez da, biak hor, neguan ere oso ondo ibili dira, gora berekin estropada batzutan, esan nahi dut, ba, Donostiarrak Orion adibidez ez zuen bat ere estropada ona egin, baina San Pedron bai, eta ea, ba, gogotsu, liga hasiera hau ikusteko. Eta liga ez, barkatu, denboraldi hasiera. Eta ikusteko zer izango dan Orio Nadet Agirre gabe. Bai, bueno, ziklo berri baten hasiera edo ez, bueno, aldaketa arraro egingo da, ba, bueno, patroi ezberdina ikustea ontzian eta a ber. Bai, ahots berriak entzungo ditugu, Maider lehen ere ibilita dago San Juanen, eta bueno, ba horiek ontzian ahots berri bat. Hala da, bueno, kamarak Tolosaldea eta Donostia Arrauna lagunakek eramango dituzte. Baja ugari Orion, lehen kale hortan, 9 baja, genien bezala aipatzekoa Nadia Agirre, eta 6 neska berri sartu diana klubean. Aldaketa handia Orion. Bai, bueno, aldaketak urtetik urtera izaten dira, bueno, aurten bestetan baino gehiago, baina bueno, jendea gogotsu dago, egia da lehen ibilitako jendea, ba, bueno, berriz itzuli dala, utzita zegoena, gazte mailatatik igoenak ere bai, eta beste batzuk, ba, bueno, esperientzia berrien bila, eta gustora lanean ondo ari dira, eta bueno, ea orain ez da urak bere lekun jartzen gaitunen, dituenen, ba, ea non dauden. Bai. Arraun Lagunaken ere bai aldaketak, Donostiarran ere bai, ez da hainbeste hitz egin. Hiru baja bakarrik izan dituzte Tolosaldeak, bueno, ia, ba, joan den urteko arraunlari berdinekin, jarraitzen dute, eta hori ere aipatzekoa izango da. Malen Amondarain eta Janen Izagirre ditu bai Lemazainen bezala, eta horre aldaketa bat izan dute. Bueno, Maialen Amondarain 8 urte daramazki egia esan horre, taldean, Tolosaldeako taldean, eta 3 baja genien bezala, Donostiarran ere 6 baja, askoxo, eta zean, Arraun Lagunek aldiz 4 baja izan ditu, alta ugari, 7, etxeko, bertako batzuk be bai, Arraun Lagunek induna, eta Donostiarra, ba, bueno, hor baitugu fitxaketa batzuk egin dituztena, adibidez, Kabon ibilitako Nicole Maroño, bertan dugularik, edo Iris Simon, Aresen ibilitakoa, bueno. Lau ontzia gerturatu zaitezte irteerara, mesedez. Ontzian nahikoa aldatu izan dira Tolosaldean ezik. Bai, nik uste dut Euskotreneko tripulazio guztietan Tolosaldea izan dela, ba, aldaketa gutxien egin dituna, aldaketa alta baja gutxien izan dituna, eta gainontzekoetan horrek esan nahi du, ba, bueno, ba, jende batek edo generazio batek, ba, bueno, hor aldaketa erreleboa emateko pausua eman dula. Asko aipatu da hori ona, baina nik uste dut gainontzekotan ere, ba, antzeko zerbait pasada dela. Eta, bueno, ba, gazteak badatoz, eta a ber, Bueno, zuk ez bere garaian utzi zenuen, ez da? Bai, bai. Eta zure ordez, baten bat sartu Jarraitzeu, da, hoi da, ez? hoi da. Egia da gazte mailetan bati bat traineria bateletan, ba, emakumezkoen presentzia askoz handiagoa dela. Eta, bueno, ba, traineruan ere erreleboak badaude. Eta ikusi ditugu 10 gizonezko ontzi, 10 emakumezko, eta, bueno, nik gogotsu nago txanda hau ikusteko. Zu eta nik uste dut Hondarribira gerturatu den jende asko ere bai, ba, txanda hau, ohorezko, esan daiteke ohorezko txanda hau ikusteko. Gaur hasten da ofizialki traineru denboraldia Gipuzkoako txapelketarekin, eta gaur, bueno, gaur ez dago kuporik, adibidez, Bertan kontutan hartzekoa ere bai, bueno, ba, bakoitzak sar ditzake nahi dituen arraunlariak, eta bueno, ba, agian nik uste lau ontziak txapelketa bila eta gogotsu etorriko ziala, eta txapelketa txuku bat egiteko, ja, bueno, eta irabazteko ere bai. Bai, denboraldia ondo haste baldin bazu, ba, bueno, beste umore batekin ekitezu. Egia da, ba, agian bai, inkorporazio batzuk oraindik guztiz etorri gabe daudela, batzuk kanpoan ba, estudiatzen daudelako edo kanpotik datozenak, aulki mugikorra egiten ari baldin badira, ba, esaterako Urkin aulki mugikorra egiten ari diranak, ba, oraindik Donostiarrako fitxa ez daukate, ba, bueno, ez dakit horrelako egoerarik dagoen edo ez, baina bueno, ja danak gogotsu hasteko eta ondo hasteko. Halaxe da eta pixkanaka kokatzen hasia dira, lau traineruak, lehen kaletik hor jo, hor dago bere lemazaina den Maider Etxaniz, bueno, bejo indiola, Maider Etxanizi, bere lehen estropa ofiziala hemen Orioko traineruarekin, bigarren kaletik Tolosaldea ja hartuta daka, baita ere Donostia Lagunak eta Donostia Laugarren kale hortatikan, ikus dezagun pixka bat aurreratu beharko izango du Tolosaldeak bere traineru hori, arazoak bai, lemazainak, traineru hori lasai eta zuzen edukitzeko, baita ere oriotarren, lemazaina den, Maider Etxaniz ia etzanda ikusten dugu. Bandera txuria. Bandera txuria hemen lehorretik. Eta epa, bandera gora, ja! Hasia da emakumezkoen, hirugarren txanda, lehen kale hortatik Orio, bigarren kaletik, Tolosaldea, Donostia Arraun Lagunak, hirugarren kaletik, eta joan den urteko irabazlea Donostiarra laugarren kale hortatik, 20 segundu honetan, une honetan, eta lehen kale hortatikan, doazen arraunlariak, Orioko arraun, traineru barruan, Maider Etxaniz genuen bezala hor lemazai lanetan, Mireia Uranga, Ainhoa Etxenike, Amaia Galdos, Naia Badiola, Nagore Urdapilleta, Udane Hoyos, Claudia Armora, Alaine Bereziartua, Eider Barba, Ane Arruti, Amaia Arregi, Maria Piñeiro eta Oiane Iraola. Bigarren kale hortetik, Tolosaldea bere kamara eta argi ikusten ditugu nola doazen arraunean, Maialen Amondarain lemazain lanetan, eta barruan doazen arraunlariak Arene Portularrume, Naroa Leonet, Itxaso Aizpurua, Naroa Becerril, Jone Pastor, Maddi Urdapilleta, Uxune Urkia, Garazi Ormazabal, Nerea Agirrezabala, Ane Egues, Irene Sierra, Ane Zelaia eta Malen Eskitxabel. Hirugarren kaletik Donostia Arraun Laguna joan den urtean, ba, Eusko Tren Liga, Kontxako bandera irabazitako kluba, eta aurten Andrea Astudillo nola ez, patroi lanetan, lemaze lanetan, eta barruan doazen, arraunlariak hauexek ditugu. Donosti Arraunen, barruan, Aiora Belartieta, Laura Jaramillo, Xubane Uribarrena, Udane Goenaga, Nahikari Azkue, Naiara Martin, Maider Bereau, Ane Sánchez, Vanilla de Frutos, Alejandra Ríos, Lorea Etxabe, Irene Higuain eta Marcia Larrea. Eta laugarren kaletik, joan den urteko irabazlea eta Gipuzkoako txapelduna den, Donostiarra, Nerea Pérez dugula lemazain lanetan, Laura Alonso, Olatz López, Maider Zumeta, Naroa Garamendi, Ainhoa Larrañaga, Irati Gaztelumendi, Iris Simón, Ane Diaz, Uxue Urra, Angela Castro, Haizea Saez, Alaitz, Olarte eta Itxaso Uzkudun. Hor ditugu lauak hor, ja bi minutu luze egindako lanarekin, eta hasiera gogorra eta indartsua hirugarren kale hortatik Donostiarra Lagunak. Bai, Donostia Arraun Lagunak irteeratik gain nik uste zertxobait aurre hartu duela, eta orain itsasora ateratzen ari dian bitartean, ba, bueno, ba, hor mantentzen, trainerutxo bateko aldearekin, eta bai, eta orain ja itsasoa ja atera dira, ikuste ditugu ontziak zanbuluka, ba, bueno, ea nola moldatzen dian. Eta, claro, ez dugu aipatu Gipuzkoako txapelketa honek, ba, bueno, azkenen Euskadiko txapelketarako txartelak ere banatzen ditu. Ze Euskadiko txapelketa sailkatuko dira lau gipuzkoar eta lau bizkaitar. Hala da. Eta lehenengo biak, ohorezko txandan jokatuko dute, eta hirugarren eta laugarrengo sailkatuak, ba, lehenengo txandan, ibiliko dira Euskadiko txapelketan. Hori datorren asteburuan Donostian, jokatuko den Euskadiko txapelketa, eta hemendikan bi astera Donostin ere bai. Espainiako txapelketa jokatuko da. Baina une honetan zer dugu jokoan? Gipuzkoako txapelketa eta Donostiako bi ontziak hor dabiltza. Bai, eta elkarrengandik gertu, ez dakit edo arraun joan dan laugarren kale alderuntz, edo laugarrenetik zertxobait zabaldu den hirugarrenera Donostiarra. Bai irteran iruditu zait bai Orio eta bai Tolosaldea, ba, bueno, erdialdera zertxobait zabaldu direla. Eta haizea ere gehiago ez dakit, baina bai. Hor ikusten ditugu, Donostiarren bi lemazainak, arazoekin eta, bueno, ahaztu hilo xuxen eramaten hor, eta ba, Nerea Perez agian arazo gehiago laugarren kale hortatik. Orain ikusten da ja sendatu duela eta nahiko ongi damakila ahaztu hilo traineru hori. Bai, hor kanpo kalden, ba, zaila dago, ez, zuzen mantentzeko olatuekin eta haizearekin, Haizeak ere zabaldu arazi egite dizu, eta bueno, hor mantendu nahien, eta hor ikusten ditugu, arraun lagunakeko arraunlariak, ba, bueno, ziaugaren bila gogotsu eta aurretik ikusten badira, ba, oraindik eta ba, gogotsuago. 6-0-4 egin du Zumaiak Ziabogan, Zumaiarrek esan dezagun, bigarren txandako irabazleak izan diala eta denbora onena beraina izan dela, bukaeran, 11 minutu eta 35 segundukoa, eta Ziabogan 6-0-4 egin duten denbora. Hain zuzen ere, Zumaiarrak eta nik uste dut Aixa apurtuko dutela denbora hori, txanda honetan doazen, lau, traineruak, bueno, joan den urtean, Euskotrenen ligan, lehen lau sailkatuak, bueno, bizi-bizi eta, bueno, ontzian, nahiko denboraldi polita egin lau hauek, eta gaurkoan, ba, Donostiarra lagunak hirugarren kale hortatik, bueno, gustua dator ahaztu dio, Zean, traineru ematen. Bai, Ez? bueno, momentuz behintzat ondo dijoazi eta horrek, ba, bueno, itxura ere lagundu egiten du ondo, bai, eta oso ondo ikusten dira hor kanpo kaldera, Eta hor ikusten dugu, ba, bueno, hirugarren kalea izanagatikan haizeak nola botatzen duen eta zertxobait zabaldu nola egin dian laugarren kale alderuntz, gero haizeak berak botatzen laguntzeko. Bueno, ba, segidan izango dugu Donostiarra lagunak, hor, bere, lemazaina ia eskatzen segidan hasiko da, ziaboga ematen, hor doa, Donostiarra lagunak, hirugarren kale hortatik lehen postu horretan, Donostiarra lagunak, denbora hor da ziaboga ematen, ziaboga Donostiarra hon, nahiko zabala, ja Donostiarra hon, hor da Tolosaldea eta Donostiarra eta Orio, ia, ja Tolosaldea, ja Donostiarra eta Orio, ja Orio, lehen kale hortatikan, gogoratu dezagun 6-0-4 egin duen denborarik onena hor, Zumaia izan dugula, eta segidan izango dugu, Donostia Arraun lagunarekin, denbora. Nola ikusi duzu ziaboga horretan, Itziar? Ba, ondo, aurreko txandetakoa baino bixiago ateratzea lortu dute, bai lau ontziek, baina bueno, Zumaiaren denbora ere kontutan hartzekoa, Halaxe da, zeren da 6-0 bat egin duen denbora izan da Donostia Arraun lagunak, eta ziabogatik atea, eta oraindik ez dakit olatu bat, bi, ze hartu duen, eta aldea handitu egin du hirugarren kale hortatik, eta arazoak Donostiarrak, bere kale hortatik, Tolosaldea nahiko txukun erditik. Bai, eta Donostiarra hor zertxobait atzeratu egin da, eta hori nik uste dut aurretik ateratzea lortu duela beraiekiko. Tolosaldea 6-0 7, Donostiarra Eta orain denbora. 6-0-0, Donostiarra Hor ikuste ditugu ondo Arraun Laguna 6-0-0, Tolosaldea 6-0 7, Orio 6-11. 6-0 8 Donostiarrak egin duen denbora, eta, bueno, kontutan hartuta denbora hauek, ba, Zumaia laugarrena izango litzateke, egun honetan, adibidez, denbora berdina Donostiarrak egindako denbora berdina, 6-0 8ko denbora hori, eta Donostiarra lagunak, ba, aldea nabarmena, 7 segunduko askotxo iruditzen zait, ja, baina orain ikus dezagun, ez da, ziaboga eman ondoren, agian ere alde hori zertxobait ere handitu egin du, eta Tolosaldea ere arazoak orain, Tolosaldeak. Bai, olatua, ba, olatuak egiten duen indar hori eta norabidea, ba, kontrolatu nahian, eta ikuste dugu, ba, bueno, Tolosaldea oso ondo aurreratu dala, beira hor ikusten dugu nola aidan Arraun Lagunaken atzean sartu nahien, eta atzetik, ba, Donostiarra, jo, ere, eta hor, argi, argi. argi, eta hor ez dakigu G P S-rik ez daukagu, ze kaletan dauden, baina horko cruce horiek, eta bueno, orain Arraunek olatu hartu du. Hori da, eskerrak olatu hartu duela, zeren da Bai. Tolosaldea olatu horrekin gainean jun zaio Donostia Trainu horri. Bai, eta bueno, hor ikusten dugu, eta atzetik bera Tolosaldea orain ere norabidea aldatuta hor jun egin zaio, alde egin zaio. Zeharo. Eta atzetik Donostiarra dator, baina ikusten dugu hor ja argi hor batzetik bestea ere, eta hor ba ez dakit, eh. Ba, argi Tolosaldea. Epaileak hor daude, baina. Bai, zeharo gurutzatu egin da Tolosaldeako trainerua, une honetan esan daiteke laugarren, bosgarren kale hortara joanen dala, orain beste olatu bat hartu nahian. Bera, eta hor Donostiarrak hartze badu, argi bandera ari zaio ateratzen. Argi Donostiarra eta Tolosaldean artean, oso gertu baditugu, Ai, ama, hor palak ai, palak. Hor ikutu dira. Aldatu behar izan du, guain norabidea Tolosaldea. Epa, hori ona, ba, bueno, hori ontzat hor bazterretik datorrela, Bai, ez dakigula nola, eta orain Arraun Lagunak eh? Bai. Apa, uf. Haze nola datorren Tolosaldea, zira alde bata eta bestea, trainerua ezin kontrolaturik, hola, ematen du behintzat, bere lemazaina den bai arazoakin, patroiak, bere, trainu horrekin, eta Donostiarrak hartu den olatu horrekin, bigarren postua eskuratzear dago, aurretikan Donostia Arraun Lagunak, hirugarren kale hortatikan, eta metro dexente egiten ari dana Tolosaldea, Bai, baina ikuste dugu olatu hartzen duen momentun zenbat gerturatzen dan, Eta bueno, Arraun Lagunakek ere hor burua hotz eta hurrengo olatu hartzeko, ba, gaitasuna izan du. Eta ez duguna ikusten, ba, bueno, hori hori nahiko bazterretik uste datorrela. Bai, lehenengo kalea hori mantenduz dator. Eta bueno, orain barrualdera, eta bai, Arraun Lagunak bai, eta Donostiarrak ere esango nuke aurre hartu diola Errepikapena ikus dezakegu, hor kamerarekin, nola, gutxigaitik, ba, ez dira, ba, hor Baina nik esango nuke patroiaren arraunak zertxobait bai, ikutu dutela. ikutu dutela, Bueno, ba, ezin du ziurtatu, baina Bai, baina izugarra izan da, nola gutxigaitik, ba, talka ez duten Donostiarra Tolosaldea, Tolosaldea Donostiarra arraunarekin, eta, bueno, ikus dezagun epailek azkenean zer erabakitzen duten. Amaitzear hor daude lanean, hiru traineruak eta hirugarren kale hortatik Donostia Arraun Lagunak, ematen du txapelketa irabaziko dula. Bai, bai, Donostiarra aurretik dator, Donostia Arraun barkatu, eta hor ikusten ditugu, ba, delegatua, bueno, epaileengana gerturatu eta ea nola zerbait aurkezteko asmoa duten edo zer pasako den, guk oraindik ezer ez dakigu. Baina bai, Arraun Lagunak hor dator bere kalea mantenduz, ba, bueno. Eta irabazi. Aurretik, Eta aurretik. Bai, Lehia gogorra bigarren posturako Tolosaldea eta Donostiarren artean. Aurretik, bi, hiru trainero aurretikan Donostia Arraun Lagunak amartzear dago bere lana, beraientzako izango da txapelketa, lehenengo tituloa, denboraldiko lehenengo tituloa Donostia eta Donostia Arraun Laguna ja. Egindako denbora 11:16, hor dator Donostiarra Tolosaldea, Donostiarra Bai, Tolosaldea, eta hori ere hemen dator, eh? Tolosaldea ja, Donostiarra ja, eta hori oren ja! Hori orentzat ere, izan da laugarren postu hau, eta segidan izango ditugu denborak, ematen du lau hauek, Zumaiak egin duen denbora, hobetu egin dutela, baina hori segidan, jakingo dugu eta ea zer erabakia hartzen duten ere Tolosaldei, ikusi dugun ibili dan bezala, alde batea eta bestea, ezin kontrolaturik bere lemazainak traineru hori, olatu hartu eta ia talka egin du bai Donostiarrakin eta baita Donostiarra lagunarekin, baina txapelduna eta ez duna inongo arazorik egin eta txukun txukun eta xuxen xuxen ekarri duna nere ahaztu dio bere trainerua Donostiarra lagunak izan du. Bai, epaileak amaieran bandera txuri atera du, baina bueno, hemen ikusten ditugu epaileei galdezka delegatuak eta ba, bueno, arraunek hasi eta buka, aurretikan, Bai. gero gainontzekoetan, ba, bueno, postu aldaketak eta hor ikusi ditugu norabidearekin gora berak, eta bai denek hobetu dituzte, ba, Zumaiaren denborak. Hemen amaieran, eta hor ikusten ditugu irudiak, estropadak utzi dizkigunak. Bai, hor dago Nerea Astudillo, bere arraunlari zorionak emanez, hasieran, ikusen, hasieratik gaina, lehenengo paradatik, esan daiteke aurrea hartu dutela eta bukara arte, aldea, bueno, gaina nahiko hotz jokatu dute, ikusiaz atzea zer gertatzen ari zan eta gutxigaitik, Tolosaldeak ez duela jo, agian igual, Zertxo bat igual ikututa guz ingo luke, Tolosaldeak Donostiarrei, Donostiarra lagunaki, eta, bueno, azkenean, bueno, itxaroten ari gara zer erabakitzen duten epaileak, ez. Bai, bilduta daude, bi uretako bi zodiakak bilduta daude, baina Oraindikan itxoin beharko dugu pixka itxoin bat. beharko dugula esaten ari da megafoniatik, ba, bueno, Epaileak erabakiak edo gauzak kontutan hartzeko. Bueno, argi dago, irabazlea argi dago zein den, zein izan den. Bai. Hor ikusten dugu non, zer nolako, nola eman duten ziaboga, nola mugitzen zan traineru hori ziaboga hortan, izugarria izan da, izugarria da, kanpoan egiten duen haizea eta zer nolako arazoak izan dituzten ziaboga emateko orduan. Eta hor, epailea ikusi du bai bandera txuriarekin hor Tolosaldeari, bueno, baina zuzendu nahian, beraien norabidea. Eta hor pasa dana da, zuzentzeko eskatu dionen, zuzendu duanen bere kalera, ba, bueno, atzetik zetorrena asko gerturatu zaio, eta hor, ba, bueno, G P S-erik ez daukagu, ez dakigu zein joan irudi horietan ezin dugu asko ziurtatu zein joan bere kalean, baino argi dagona da, ba, Arraun Lagunak, ba, bueno, aurretik zela. Hori bai, hortan ez daukagu inongo dudik. Oain, Bai. helmugan bigarrena Tolosalde izan da, bai, oain, gertatutakoa ondoren zerbait gerta daiteke, hori ez dakigu. Sanzioen bat hola egon daiteke, ez dakigu zer gertatuko dan. Baina, bueno, ikus dezagun, azken finean epaileek zer esatuten, baleok eman dutela ja, eta segidan, Denborak honakoak dira. Oraintxe, denborak, oraintxe. 11, 30, 36. Donostia Arraun Lagunak 11, 37. 11, 25, 40. Donostia Arraun Lagunak 11, Hori da, 16, pantailan ikus ditzazkezue. Donostia Arraun, egin duen denbora 11, 16, 0, zortzi, Donostia Arraunena, Tolosaldeak 11, 25, 40, 11, 27, 17, Donostiarra. Bai, alderantziz daude. Bai, eta hori jo, Donostiarra eta Arraun Lagunaken denborak. Hori da, 11, 30, 36. Beraz, txapelduna Donostia Arraun Lagunak izan da, txapeldu eta bandera segituan jasoko duna. Donostia Arraun Lagunak eta Tolosaldea hain zuzen ere Euskadiko txapelketan ohorezko txandan, izango ditugu. Bestalde, Donostiarra eta Orio lehenengo txandan izango ditugu. Lau hauek izan dira lau onenak, gaurko egun hontan, bosgarren sailkatua Zumaiak kriston izugarrizko, txapelketa egin du Zumaia, eta Oriotik nahiko gertu denborarekiko, uste azkenean 6 segundu besterik ez diala izan, atera dion denbora, hain zuzen ere. Eta Donostia Arraun Laguna jasoko du bandera nola ez ba, beraiek izan dira hoberenak, beraiek izan dira, nagusi, eta beraientzako denboraldiko hor ditugu azkeneko denboraren lehen, hirugarren txanda hontan, genien bezala Donostia Arraun Lagunak, 11, 16, 0, zortzi, 11, 25, 40, 9 segunduko aldea, denbora dexente da, 9 segundu. Bai, bai, alde handia da, baina bueno, gero baita ere, ba, kontuan izan behar dugu, atzetik, ba, izan dituen gora-behera horiekin ere, ba, bueno, olatu hartzerako garaian ere zailtasunak igual izan dituztela aurrean, ba, bueno, beste ontzia ikusita. Bueno, ba, txapelduna, hor dugu Nerea Astudillo, une batetik Andrea Astudillo. Oi, barkatu. Andrea Astudillo, que hartuko du, jasoko du bandera, txapela eta guzti, Elias Arruabarrena hor, Gipuzkoako Federazioako lehendakaria txapela jada jarri dio, bandera ere une batetik bestera, hor doa Elias ja, oh, eta astintzen. Astintzen, hain zuzen ere bandera, nola ez ba, denboraldiko lehen, tituloa Donostiruntz, eta Donosti Arraun Lagunentzat, izango da. Txapelduna ditugu, ba, urtea denboraldia amaitu zuten bezala hasi dute, Itziar. Bai, bai, garaipenarekin. Eta gustora ikuste ditugun neskak, eh? Hor, bueno, beti esan dugu, aipatu dugu, estropada txapelketako irabazi zazpe baldin bazea, ba, bueno, ligari ekiteko ere, ba, gogotsuago. Ordu erdira, ordu batera, hor kanpuko aldean. Eta Halaxe da, ba, azkenean ederki bukatu dute, bukatu zuten, eta hobe, eta ongi ere, oso ongi hasi dute denboraldia, Donosti Arraun laguneko, hain zuzen ere, traineruak, neskatuak. Une batetik bestera, ondoren, gizonezkoaren txapelketari hasiera emango zaio, emakumezkoa amaitu da, lehen genioen bezala lehenengo titula beraientzat, eta hor ditugu arrauna gora, nola ez da? Hori da. Oso ondo, neskatoak, txaloak beraientzat, txaloak ere baita ere, parte hartu duten guztiei, eta une honetan ere beste enbarkazio batzuk atera ditugu, ureta bai, bela untzi batzuk eta ia hor ikusten ditugu, hemen ere bela untziko txapelketa jokoan dugu gaur Hondarribin, eta hoik, irtera arte, itsasorantz irtera arte hasiera ez zaio emango, gizonezkoen txapelketari. Etenaldi txiki bat egingo diogu, gure emankizun honi, eta segidan Gipuzkoako gizonezkoen traineru txapelketa izango dugularik. Orain arte. Txalo handi bat, Donostiar. Txalo handi bat, Donostiar Laguna. Casi la olla, está lejos. Gaurko irabazle. Ahora, vamos a acercarnos a la olla. Ahora, ¿listos? Listos, escuta, ¿eh? Va. Escuta, largo. Largo, Belduxe. Largo, va. Hostia, escuta está ahí, cerradito y la hostia. Ya está. Listo, fuera, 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 fuera. Mutiletan, lau luze eta hiru ziaboga izango da estropada. La regata en categoría masculina ya consta de 4 largos con 3 ciabogas. Bi ontzia ja gerturatzen irterara. Bigarren kalia Ibaika eta hirugarren kalia Zarautz. Bueno, ba, hurrengo estropada, hemen gaude, Gipuzkoako traineru txapelketa, gizonezkoen txapelketa izango da. Baina, bueno, esan behar dugu neskaen, traineru hortan txapelduna zeintzuk izan dien. Aiora Belartieta, Laura Jaramillo, Xubane Uribarrena, Utane Goenaga, Nahikari Azkue, Naiara Martín, Maider Bereau, Ane Sánchez, Maria de Frutos, Alejandra Ríos, Lorea Txabe, Irene Higuain, Marcia Larrea eta Andrea Astudillo de Mazaña. Oain gizonezkoen txanda izanen da, eta hiru txanda, guztira, lau luze, hiru, ziaboga eta lehen txanda hontan, Ibaika eta Zarautza izango ditugu. Bigarren kaletikan Ibaika, hirugarren kaletik, joango den trainerua Zarautza, bueno, Ibaika, ARC biko taldea dugu eta Zarautza ARC baten dugularik. Behintzat, ligan jokatuko dien, udan jokatuko dien ligan horietan. Beraz, hasiera emateko prest, zeren eta lurreko epailea ja bandera txuria atera daka, argi, ja, hasia da gizonezkoen txapelketa. Genionen bezala, bigarren kale hortatikan Ibaika, bere lehen mazaina Ander Rekotoekin eta hirugarren kale hortetik Zarautza, Gaizka Garmendiarekin. Nahiko bixi-bixi, atea dia, haizea berdin-berdin jarraitzen du, iparreko haizea, marea goruntz, eta 20 segundo ja pasa dia, eta bigarren kale hortan Ibaikako arraunlariak hauxe ditugu, genien bezala Ander Rekondo izango dugu, o dugu lemazain bezala, eta barruan doazen mutikoak hauxek dia, Ander Plata, Oier Kalegain, Ander Urtasun, David Iglesias, Iraitz Lemana, Oier Gallastegi, Lorenzo Agudo, Jose Antonio Pereira, Oier Ayerdi, Adur Ferradas, Jordi Triadu, Ibai Bakero eta Eneko Aramendia. Hirugarren kaletik doan Zarautz Arraun elkarteko trainerua, hirugarren kale hortan, genionen bezala lemazain lanetan hor Gaizka Garmendia dugularik, eta bigarren kale hortan goxo-goxo doana Ibaikako taldea, ea zer egiten den arteko denboraldian aldaketa batzuk izan dituzte ere bai Ibaikako traineru hortan, eta hirugarren kale hortatik zarauztarrak, Gaizka Garmendiakin genionen bezala, Elias Astiazaran, Angel Urzelai, Jone Jauregi, Aritz Lozano, Manex Otaegi, Gorka Zubeldia, Axi Manterola, Ioritze Zubillaga, Mikel Etxabe, Aitor Elizondo, Andoni López, Jon Errazkin eta Iñigo Mozo, ditugu hauek, hain zuzen ere Arraunian Zarauzko traineruan. Bueno, hasieratik bere erritmoa jarriaz eta nagusi hirugarren kale hortatikan, Zarauzko trainerua. Itziar. Bai, hasiera batean behintzat, favoritoxeago Ibaika baino, eta itsasoan, ea nola moldatzen dian, eta hauentzako, liga hauena lehenago hasiko da Euskotrenekoa edo A Z Koa baino, R Z koa Astilleron hastekoa da. 3 aste barru? Hori da, 3 aste barru Espainiakoaren ondoren, eta hauek ere prestaketa lanetan. Eta aldeak nabarmenak ja lehen 2 minutu terdi hauetarako. Bai. Hiru traineruko aldeak gutxienez badaude hor, Zarautza eta Ibaikaren artean, eta maila desberdinean jokatuko dute bai, udan zehar, RC baten ibilikoana Zarautza izango du, bigarren mailan Ibaika, Ibaikak uste bai aldaketa dexente izan ditula, arraunlari batzu ja bertatik joan dianak, eta eta ia traineru ia berri bat osatu behar izan duna, eta berana egiten ari dana, Ibaikako kluba, horretako klub hori. Zarautza hor ere, lehen postu horretan, eta hor ere ikusten dugu arazoak dituzela, kanpo alde hortan. Hasieratik komentatzen ari gara eta ikusten ari garena. Bai, bai, hemen ateatze ganen, moitua dago, haizea ere, nahiko indartsu dabil. Eta, Zarautz itsasoan ere, entrenatzeko agian, Ibaikak Pasaian, Zarautzek Orioko itsasadarrean, eta, guk ikuste ditugu honei Oriotikan bai tokatzen zait ikustea, zarauztarrak entrenatzen, eta, hor dabiltza, ez da, traineruakin, aldaketak izan dituzte azken 2 urteetan, jende asko, jende berria, gazte mailetan lanean oso ondo ari dira. Patroi veteranoak daukate. Patroia veteranoa daukate, bai. Eta Ibaika aldiz, gazte mailetan sekulako lana egiteu, bateletan, batel pilo bat, jende asko, baino egia da, senior mailan, urtero aldaketak, ez da, jende berria igo, jende berriak utzi, eta hor, Edo beste klubeta joten dianak, baita ere. Bai, eta gero, oker ez banago, San Pedro sartu ez diranak ere, Ibaikakin hor harremanetan dabiltza, eta hor izango dira, eta hortxe. Eta egia da alde ezberdina dagoela bi taldeen artean, RC2 eta RC baten arteko, maila hori, handia dela. Eta azkenean, gaurko estropada, erlojupeko bat bezala izango dela bakoitzantzako. Baina derrigorrezkoa da Gipuzkoako txapelketan parte hartzea, gero Kontxako sailkapen estropadan parte hartu nahi baldin baduzu gipuzkoarrentzat, beraz, aukera ezin da galdu. Hoi gertatzen zen, ez da, uztailan joatzen zanen txapelketa, derrigorrezkoa zenek, bertan parte hartzen zuten, eta ez zian, batzuk ez zian, juten, zuten onenarekin, aurreratu egin dira, txapelketen histori guzti daudenak, denboraldi hasiera ekarri dira, Eta denboraldi hasiera hontan, hain zuzen ere, bueno, ba, lehen estropada ofiziala da, gaurko hau, Gipuzkoako txapelketa, test moduka, bueno, nik uste entrenatzaileentzako oso interesgarria izango dena, ikusteko, bueno, nun dauden eta nola egiten, zer lana egiten ari den bai batak eta bai bestea. Ba, oso gertu dute, nik uste, hain zuzen ere, hor, Ziaboga, zarauztarrak, nabarmen, bai doaz, lehen postu hortan, hirugarren kale hortatik, zarauztarrak, nabarmen, aldea nahiko handia izaten ari da, eta hor ikusten dugu jada Arraun Txikia bere lemazaina ia eskuetan duelarik, eta Ziaboga ematen hasia ditugu jada zarauztarrak. Hor da Zarautza egindako denbora, ja Zautzak, 5:49 egin duen denbora, Zautza eta Hibaika iristear, doa, Hibaikako trainerua, argi, hor dabiltza, bai, trainerua Ziaboga ematen, hor da baliza, nahiko itxia, eta ja, Hibaikaren denbora, 6:09 hartu dioguna guk, a ber, epaileek zer esaten duten, eta guain kosta egiten zaio Hibaikari Ziaboga eman eta bideratzea tren hori. Bai, eta ikusten dugu, ba, bueno, denborak ere 6 minututik gora igo diala ja kanpoko ziaboga horietan, eta ura ere ikusten dugu ja haizea indartsuago esan komentatzen ari ginen, baina ja ikusten ditugu arditxoak, hor apar pixkat kanpoko alde hortan, eta Haizea goruntz. Bai, eta hau ere, ba, bueno, luze egingo zaie estropada, Nik beti berdina esatet, baina, bueno, atzetik, bakoitza bere lana egiten, eta patroiak ere ikusten dugu lanakin, eta ze balantza, hankekoa laguntzen patroiari, laguntzeko, bez, denbora guztian laguntzen, libratu ezinik, bueno, zuk aipatu duzu, ez da Zarautzak adibidez, ba, bueno, patroi veteranoa damakia, ba, bueno, esperientzi gehiagokin, ba, agian Hibaikakoak baino, eta estropada hauek ere hartzen dituzu, ba, bueno, ikasten joateko, ez da, ba, liga aurretikan ere, ba, bueno, talde bakoitzako helburu ezberdinak, ba, ligara begira, ba, agian jaitsierak edo igoerai begira baldin bazaude, ba, igual tripulazio batekin kontatzen duzu, baina horrelako estropadak aprobetxatzen dituzu, ba, denek arraun egin dezaten, edo, bueno, aurre denboraldi, aurretik denboraldi hasiera honetan oraindik jendea ere guztiz osatu gabe, bueno, kasu ezberdinak egon daitezke, edo nahi duzun tripulazioa ateratzeko aukera, bera hor ikusten dugu Gaizka bea ere, olatuari laguntzeko zenbaterainoko, movimentuak egin behar izaten ditun. Hala da. Bueno, hor ditugu ziabako denborak, 5:47 Zautzak egindakoa, 6:02 Hibaikaren denbora, aldea handitu egin du, arazoak ikusi izan ditugun bezala, hor Hibaikako traineruan, bueno, arraunlariak lehen laguntzen, bere lemazainari, orain, ba, dirudienez, ja, o dirudienez ja hartu duela, bueno, bere, erritmo hori eta hartu duela ere norabidea ere, bere norabidea bakoitza bere kaletik dator une honetan, erdiko kaleetatik, gero ikusiko dugu, hain zuzen ere laugarren luze hortan, zer nolako norabidea hartzen duten bai batak eta bai besteak, eta zarauztarrak, jada sartzen hasia dira Hondarribiko kaiko hor espigo hortan, zarauztarrak, aldea izugarria da, kontra erlojuko bat egiten, bai, egiten diana, zarauztarrak, eta beraien denbora, bueno, ba, nik uste hurrengo txandan ere parte hartuko duten bigarren txanda horretan, hor badaude bere ligako hiru traineru, eta horrek ere, ba, bueno, eragina izango du, bai. Bera, bera, ze irudi polita hor olatua ikusten da non dagoen atzekoa, non datorren, eta nola, ze uhera pasaz nola datozen. Bai, irudiak oso polita dira. Gertutik ezberdinak ikustera ohituta gauden ezberdinak, ematen du zubi azpitik pasatzera doazela. Bai, bai. Hala da, eta, nola eramaten eta damakien trainerua Gaizkak, Bai, bueno. Bai, ikuste dugu, ba, bueno, zuzenago, balantza ere gutxiago, ba, bueno, Hibaikakoarenakin alderatuta. Eta horra, agindu baten batio zeo zer esaten, Bueno, patroian lana hoi da, ez da, ahal dan gehiena, ba, zuk utzia, ba, bueno, arraunlarien lan hori, eta, bueno, ikusita ondo dijoaztia, ba, bueno, Hauentzako ba, txanda irabaztea baino ba, garrantzi gehiago ba, ea beste txandakoen Hala da. ez dituzten beraien denborak hobetzen, eta horretarako ba, bueno, pixkanaka ba, bueno, zuzentzen, hobetzen, eta ahalik eta lanik onena egiteko asmotan. Bai, oraindikan lan erditako iristear daude, lan erdi egiteko, eta hirugarren kale hortatik nabarmen lehen postu hortan zautza, erlojupeko egiten, eta orain hola baga txiki bat hartua du, eta baga horren gainean hor doa Zautza atzean gelditu dana Hibaika dugu, eta kostatzen ari zaio Hibaikari baga txiki hori hartzea. Hor ditugu zarauztarrak, zea bigarren ziaboga ematear, gogoratu ezagun, hiru ziaboga lau luze jokoan ditugula gizonezkoen Gipuzkoako txapelketa, gizonezkoen estropada. Zarauztarrak ziaboga ematear, hor doa, bere arraun txikia hartua ja du, proela, orduan ja Zautza, 10:55, Zautzak egin duen denbora, ziaboga hontan, eta ikus dezagun, Hibaika, jada, atera da Zautza ziabogatikan, oraindikan ez da sartu, olatu txiki horrekin dator abiadura pixka bat handitua ze Hibaika, Lemazaina hor doa, ja, ziaboga ematen, itxi itxia, hor dator Hibaika, ja, beraientzat, 11:22 hartu diogun denbora Hibaika ni. Egia esan, ziaboga hauetan nahiko garbiak. Bai, eta hori, ba, haizea eta korrontearen kontra, ba, beti zabaltzeko arriskua dagoela, baina bai gero behin ja hirugarren luzearen hasiera hontan, ba, ikusten dugu, ba, Gaizka patroia guztiz makurtuta haizearen kontra, arraunlariak ere, ba, bueno, ikusten da erritmoa hor gehiago kostatzen dela haizearen kontra arraun egiteko. Eta bote batzuk ere bai, orain hor olatutxoarekin, bi ontziek, eta pixkanaka, ba, berriro hirugarren luze hontan kanpoko aldera, ba hori, erritmoa hartu eta erlojupeko batean, eh? Adibidez, gauza dian bezala, haize ona, kontra kazula haizea, dagoen, olatu eta dagoen, trapaila horrekin, erritmo bizikin ezin zara joan, ez da? Ez, ez, makal-makala ere ez, ze bestela asko erresistentzia handia eta asko kostatzen da, baina izan behar duzu, ba, bueno, pixkat, ba, bueno, uretako hori, ba, erresistentzia bilatu eta goran, ba, lasaixeago, ze bestela kontuaratzeako, ba, bueno, arraunketa moztu egiten duzu. Ba, ikus dezagun hor zarauztarrak, oraindikan ez diala kanpora atea eta hor saltoka ikusten dugun, beraien, trainer hori, zarauztarrena. Bai, bai, ja ura ari da txuritzen pixkanaka eta nik uste dut goiza aurrera dijoan bezala, ba, bueno, gelditzen zaizkigun beste bi txandetan ere, ba, gora egingo dula haizeak. Bai, alde nabarmena zuk uste, alde nabarmena egongo dala, zuk uste duzu? Bueno, alde nabarmena ez dakit, baina bai hemen ikuste ditugu geldi dauden ba Elizabeth leheno haizeakin moitzen zian, baina orain ja gora eta behera moitzen dira eta emakumezkonen de ikusi dugu, igual kanpora haizearen kontra hor, baina bueltan, ba, bueno, aldeak zeudela haizearekin. Bai, bai, ikusi ditugu nola ze arazoak izan dituzten bai batzuk eta bai besteak, eta bueno, eta egia esan, olatu ohika hartzeko aukerak izango dituzte, bai, izan dituzte nesken estropan eta gizonezkoan izango dituzte, bai, nola ez, haiza, goruz doa, korrontea ere, marea goruz doa ere une honetan, eta guzti hori batuta, ba, eragin handia, eduki dezake. Ikusi dugu nesketan, adibidez, ba, ertzetatik bueltatzen ziala azkeneko, bai laugarren kale hortatik edo lehen kale zero kaletikan. Bai, bueno, oraingo hontan, ba, Zautzak nahi du nahiteko aukera izango du, nik uste, eta Hibaikak ere bai, elkar ez daukatela inolako arazorik izango, ba, nahi duten edo egokien ikusten duten norabidea hartzeko. Eta, bueno, eta jendea ere bai ari da gerturatzen, estropadak aurrerantz dijoazten bezala, ba, bueno, hemen ikusten dugu Hondarribiko espigoi hontan, bueno, jendea ere gerturatzen ari da. Hala da, jendea gerturatzen hasia da, eta bueno, nik uste, gogo bizi zegoela jendea, ez da? Arrauna, denboraldi, bueno, arrauna ez, barkatu. Arraun denboraldia aspaldi hasi da, arrauna ez da bakarrik trainerua. Hori da, atzo ere Legution izan ginen Gipuzkoako aulki mugikor txapelketan, eta nere izan zan jendea, baina gaur ja beste. Nola esaten da, beste publiko bat ikusten da, jendea ja eguraldiare lagun, ja haizia fresko dago, baina bueno, eguzkia atera du, eta Bai, udako publikoa esan nahi dan bezala, trainerun publikoa, eta zaleak pixkanaka ere, bueno, bazuten gogoa beraien traineruak ikusteko, eta gaur hemen lehen estropada ofizial honetan ari die Arraunian, jada bi txapelketa jokatu izan dira, Badok irabazi du veteranoen txapelketa, eta Donosti Arraun Lagunakek irabazi du nesken txapelketa. Eta zarauztarrak beraien lana egiten hirugarren ziaboga horren bila, luze joango da, 16 minutura luze joango dira, pasata. Bai, hain zan pentsatzen ziaboga laster izango zutela, baina bai, 16 minutura joango dira, Hor ikusten ditugu balizak ja saltzen dira, baina bai, 16 minutuak pasata izango dira, eta horre, balizak nola moitzen dian banderak. Eta traineruak mugitzen dana, bai. Bai. Nola mugitzen dan eta zer nolako arazoak izango dituzten. Argitzen da Zarautza, segidan izango du hor baliza horren inguruan eta hirugarren ziaboga eman eta bere lana bukatzeko, oraindikan zeo zer falta zaio Zarautzari. Bai, 16 ondo paseak, Bai. Pasata gainera. Argi, hor doa Zarautza hirugarren kale hortatik, ziabogatik nahiko hurbil, hori ematen du behintzat, aldea Hibaikarekiko nabarmena, eta oraindikan ez du ez, arraun txikia ez du oraindikan hartu, eta gertuago dago 17 minutik, 16 minutik baino. Bai, eta guri hemendikan irudian gertu iruditzen zitzaigun, baina kostatzen ari da, han itsaso ateatzen dianen, aurrerantz jotia, Hor doa, 17 minutura joango da, Bai, haizea esaten gora dijoala, baina haizeaz gain, ikuste ditugu hor gora eta behera asko ari diala egiten, Beira, ze saltoak hor ere, eta, aurrekalaria ere arrauna hartzea hor ikusi dugu gora eta saltoa. Hartu du, 17 minutu paseak, Bai, hor doa, ziaboga emanez, Zarautza, ja Zarautzak, 17, 15 hartu digun denbora, Zarautzari. Eta Hibaika agian 18ra joango zaigu, Bai. Bueno, denboraldia berotzen hasteko, bueno, berotu aldi luzea. Bueno, egia da hauek aurreko astean Mutrikun izan ziala, baina Egia esan, holako estropadak egitzear gustuko izaten dira. Kanpoan gaudenei, bai, barruan doazenei. Bueno, ondo goazuaz hor nonbait. Ez, egia da txanda hau, bi ontzirekin, bueno, agian ez dala hain ikusgarria gelditzen. Baina, bueno, ikuste ditugu irudiak zoragarriak dira, eta, bueno, 18 minutu pasatxo. Bai, pasatxo. Bai, horre sofritzen, bai, bueno, ARC biko taldeak itsasoan ere agian ez dituzte hainbeste estropada izaten, eta talde berria danen oraindik eta, bueno. Eta minutu bat, baino gehiago eta gehiago, hor dago, Hibaika, ziaboga ematen, hor dago Hibaika, ja Hibaika, minutu bat gutxi gora bera. Bai, hortxe, minututxoa. Minututxoa, ata jona, hain zuzen ere, Zarautzek Hibaikari 18, 17 eta 17, 15 hartu dioguna hain zuzen ere Zarautzari. Bai, eta ea orain, haizearen alde eta korrontearen alde, ea bueno, azkar itzultzen diren, edo olatua hartuta, baina ez, olatuak hartzeko ere ikuste ditugu, patroia lanean, eta horretarako, bueno, ontziak ere tripulazio, bueno, oreka mantendu behar du, denak batera jo. Eta norabidea mantentzen, Bai. Hor, ez da, hirugarren kale hortatik datorre. Nik uste mantendu egingo dula, Bai, ez da, erdi erditik datorre, bai. olatuak hor baian iten duen, bueno, zabalera borobilaldi hortan, igual agian bukaran zertxobait bazter batera edo bestera jo, hori hori da. noruntza hartzen duen, ez da? Pixkat igual hirugarren kale hortara pixkat guain ematen du daramala Gaizka Garmendia bere traineru hori, eta Ba, egia da hor, olatuak bai hirugarren alderan, kalerantz, baino haizea zertxobait, bueno, Hendaia aldera zertxobait iparra izaten jarraitzen du, baino, pixkat lehen kale alderantz bezala etortzen dela, orduan agian, bueno, orain nik esango nuke bigarren kale alderantz, zuzenduta datorrela. Pixkate Bueno, 3, 2, bai. Hor, erditi dator. Bai. Aldiz emakumezkoen estropadan, ba, genion bezala guain sartzear daude, hor espigoi hor barru hortan, Hondarribin, eta ea ematen du agian 3, 4 aldera jo dezakela Gaizka Garmendia, hala ematen du. Bai, orain berriro zertxo bai zabaltzen ari da. Zabaltzen ari da, trainero. Bai, olatua markatzei ona da, azkenen. Bueno, da makin zean, aldearekin ez dauka inongo arazorik erabakitzeko, alde bat edo bestea jo. Bai, azkenen ja Gaizkak sentituko du olatuak nora bidaltzen duen eta haizeak ere, ba, hau bien laguntzaz. Bai, eta hor ikuste dugu Ibaikakoa bai, ere arazoak. Gero ikusten dugu nola erortzen dan momentu hontan baborraldea. Bueno, zailtasunak, bai. Zailtasunak, ba, bueno, arraunlariek ere bai palak libratzeko, barruko irudietan ikusi dugu txantelak ere handi handiak zenbakixke ba, bueno, libratzeko, eta, bai. Eta ikusten duena arazoak Ibaikako lemazaina bere traineru hori zuzen ekartzeko, guztiz kontrakoa, Gaizka Garmendia xuxen zuzen dator, bere hirugarren kale, hiru, laugarren, hirugarren kale hortatikan dator, ia badia barruan dago, amaitzear, hor zehar nahiko gertu, beraien lana, zarauztarrak, eta guain erritmoa pixka bat altxatua dute, eta guain bai, ikusia ia estropa amaitzear daudela, ba, bixi datozte zarauztarrak, hirugarren kale hortatikan, eta beraiek irabaziko dute lehen txanda hau guztira. Hiru txanda, jokatuko dira, lehenengoa amaitzear dugu, hor dator olatu gainea, beitu zarauztarra, ze ondo, proba pixka bat altxa altxa eta berriro olatu txiki, baga txiki baten bila zarauztarrak, beren lana amaitzeko. 22 minututik pasako dienak. Bai. Eta bukatu ere, bukatzear. Hor dator, Zautza, argi, ja Zautza, 22, 13 hartuta diogun denbora, Zautzari. Hibaika oraindikan urruti. Bai, espigoi aldera sartzen. Eta, bueno, ba, hauei ikusi dugu, bueno, lanak, beira hor ikusten da, ba, ez dakit, kontrankean doanak, ba, toletaren azpian zenbaterainoko txantel puska duen. Bai, eta hauek beroketan, lapurtarrak beroketan, eta espigoian, ba, bueno, txaranga. Bai. Entzun ahal izango zuen bezala, gure atzean txaranga jartzen ari da. Hondarribitarren, txaranga. Hibaikakoak orain espigoi parera iritsita. Hoi da. Beste minututxo bat faltako zaie, eta olatuan hauek ere. Bai, bazterretik, lehen kale zero kaletikan gutxi gora datoz Hibaikako, trainerua, olatua hartu nahian, eta baina segidan pasatzaia, olatua Hibaikakoei, eta minutu bat luze jungo zaie, aldeatako jo Zautzak, Hibaikari lehen txanda honetan. Orain bai, hartu dela olatu hori, eta olatu horren gainean, obaga horren gainean badator Hibaika. Bueno, goxo, goxo eta gozatzen guain Hibaikakoa sufrimendu asko izan dute etortzeko azkeneko, luzera hontan, eta guain, pixkat disfrutatute. Hain zuzen ere, olatu horren gainean, orain bezala olatu txiki horren gainean datoze, eta beraien lana bukatzearren minutu terdiko aldea, luze, atako diona Zautzak hor dator, argi, amaitzear bai da, Hibaika bere lana, ja Hibaika, egindako denbora 23:47. Genio bezala, arazoak daude arraunean egiteko, haizea, korrontea dala, kanpoaldean ere, gauzak ez daude bate txukun, eta arazoak izan dituzte, hainen, zuzen ere, ba, traineru bai batzuk eta bai bestek, ba, oain goiz guztian zehar, bai veterano, bai emakumezkoen estropadan, eta baita ere lehen txanda honetan gizonezkoen estropada honetan ere bai arazoak izan dituzte. Lehen txanda hau amaitu dugu, eta Zautzak egin duen denbora, 22, 14, 17 izan da Zautzaren. Eta bi, 23, 57, 90 Hibaikaren denbora. Beraz, lehen txanda amaitu da, hurrengo txandan San Juan, Zumaia, San Pedro eta Lapurdi izango ditugu. Hauek, oraindikan, prestatzeko minutu batzuk falta dira. Etenaldi txiki bat egingo dugu eta segidan jarraituko dugu hemen bigarren txandarekin Gipuzkoako traineru txapelketan. Calle 4. Igual aquí no había ni Dios. Ez dago? Ba, normal diole. Es que no veo nada. Me cuesta mucho esta mierda. Los cascos, los... Une batetik bestera kamara jarriko dituzte bi ontzietan, Zumaian eta San Pedron, eta lau trainerak ja gerturatuko dire irteerara. ¿Sí? No sabía que tenía. Ya veo, puta bai. Kaiera eta cuando viene se presenta. A tomar por culo joder, ya. Gaur ja no Ahora viene media hora más tarde. Y los cojones. Ya. Era con la pistola en la nuca yo come. Txalo handi bat, Hibaikako ontziarentzat. Tenía comida luego yo. No, como tenía que ir. A las 2:10. Txalo bat, Errendeiko ontziarentzat. Eta txalo bat baita ere zarauztarrentzat. Bai, bai. Ez, gordetzeko ere. Bai, bai. Kamara jartzen ari diote Zumaiako trainerari. Ja bukatu dute Zumaia kamara jartzen. Ontziak ja gerturatzen irterara, lehenengo kaletikan San Juan, bigarren kaletikan Zumaia, hirugarren kaletik San Pedro eta laugarren kaletik Lapurdi. Calle 1 pa San Juan, 2 pa Zumaia, 3 pa San Pedro y la 4 pa los Lapurtarras. Bueno, ba, bigarren txandari hasteko minutu gutxi batzu falta zaie. Jada kamara jarri dituzte, bai San Pedron eta baita ere Zumaiko ontzitan, eta gizonezkoen txapelketa hontan, bigarren txandan, kaleak hauexek dira eta partaideak ere, lehen kaletikan San Juan, bigarren kaletikan Zumaia, hirugarren kaletik San Pedro eta laugarren kaletik Lapurdi. Hemen San Pedro, joan den urtean Eusko Label Ligara igo zen trainerua, beraz, ez dakit favoritotzat hartu daitekeen ala ez, baina neguak esan digu, adibidez, San Juan, aurten Joseba Fernández entrenatzaile dutelarik, bueno, nahiko lan txukuna egiten dutela. Salsamendik Lapurdikin zer nolako lana egiten duen aurten, joan den urtean Lapurdik nahiko lan txukuna egin zuen, eta a ber, ea Salsamendikin zer egiten duten, eta bestalde, Zumaiak igual izan daiteke, boleto gutxin izan dezakeen trainerua bigarren txanda hori irabazteko, Itziar. Bai, bueno, hasiera baten, talde apalena agian Zumaia dugu, San Pedro, bueno, azetera igo berria, San Juan eta Lapurdi, entrenatzaile aldaketarekin, taldeak biak indartsu, San Juanek oso aurre denboraldi ona egin du, Lapurdi, entrenatzaile aldaketa, eta, iaz oso denboraldi ona egin zuen, azkenengo estropa, igual ez zitzaizkion gauzak nahi bezin ongi atera, baina, ni txanda hau ikusteko, irrikaz nago, ezta? Hasiera batean, esango genuke badirudiela, bai San Juan eta bai Lapurdi, RF batean oso ondo ibiliko direla, eta San Pedro, igo berria, ea nola moldatzen den. Eta Zumaia, ba, bueno, hasiera batean apalxeagoa, baina nik uste dut gerrarako prest dagoela, eta bueno, emakumezkoekin ikusi dugu, Zumaiak oso estropada ona egin du, eta ea gizonezkoekin. Eta ez dakit, daude lau ontziak balizen atzean kokatuta, pasatzeko sai bezala, eta ordutegi aldetik, ba, bueno, atzeratuta goaz, eta ez dakit, badirudi hemen beste ontzi bat ere badabilela epaileekin, eta arazoren bat, edo kamarekin, edo ez dakit. Ez dugu ikusten. Ez du, epaileek ez dakit arazoen bat Eta jendea ja delegatuak, ba, bueno, estropada atzeratzen ari dan bezala, ba, bueno, korronteak ere maila moitzen, eta jendea eskatzen aldatzeko. Orduan ez. Ah, hori da. Bale, oraintxe esan digute. Ba, San Pedron kamara ez omen dabilela. Bai. Horregatik arazoak eta horregatik atzeratzen, atzeratzen ari hasi gara. Ez dakit. Kamara ez dabilela eta arazoak, ba, bueno, baina goiz guztian, txukun joan dira, kamara guztia argi funtzionatzen dute, oso polita ikusi duena, eta bueno, ea, zorte pixkatekin eta aukera duguen, bigarren txanda hontan ere, ba, bueno, ba, San Pedron ontzian kamara hori ikusteko eta arraun horiek egiten duten lan hori ikusteko, bai. Bai, egia da, bueno, ba, estropada emanaldi hau, ba, bueno, Gipuzkoako federazioak, ba, bueno, iaz hasi zala ematen, aurtengoan, ba, bueno, berrikuntzak sartu ditula, ba, kamarak esaterako, eta bueno, ba, zerbait hasten ari danen, ba, bueno, beti egoten dira gauzak hobetzeko, gauzak ondo ateratzen direnak, ez direnak, eta bueno, batzutan gora berak, baina bueno, nik uste irudiak eta egiten ari dan esfortzua izugarria dala, ba, aurten ere, ba, ibili gea, ba, biok, ba, bai bateletan, bai trainerietan, emanaldiak ematen, eta bueno, oso ondo jun da, eta bueno, ba, traineru txapelketa honek berrikuntza bezala zuen, ba, bueno, barneko kamara horiek. Eta bueno, orain arte ondo funtzionatu dute, eta orain ea beste bat jarriko dietela uste dut. Berriro gerturatu dira, ba, bueno, kamaren arduradunak, San Pedroren, ba, bueno, hor, txopa aldera, eta ea. Eta jendea, ba, bueno, hemen ikuste dugu atzerapena aurrera doan bezala, ba, bueno, Ez dakit, ba, urduriago. Traineru baten barrun urduritasun pixkat ba, omen zuen, hemen epaileek, delegatu esan, eser errazteko bere arraunlariei esan, ez dakit zein zan, Ze traineru zen. Ba, ez dakit, ba, San Pedroko izan daiteke, baina, bueno, kamara jartzen hasia dira San Pedroko ontziari, eta bitartean, ba, bestek, ba, bere berotze lana egiten, haizea gora, gauza, egia esan, trapaia hori ja badia barruan ikusten hasi gara, Itziar. Bai, orokorrean, ba, bueno, eguna aurrera doan bezala, ba, eguerdi aldera, ba, gauzak aldatzen joten dira, eta, bueno, eta ja ordu bat eta laurden gutxi ditugu, eta, bueno, hamabi terditan hastekoa zen estropada hau, ordu batetan azken txanda, eta, bueno, ba, badirudi ja atzeratuta doazela, eta, bueno, ba, San Pedro ez dakit azkenean kamarakin, ala kamara gabe joango den. Segidan ikusiko dugu. Bai. Bitartean, bueno, hemen lehorretikan, ontziei deika, bigarren txandan parte hartu behar duten, lau ontziei deika, eta bigarren txanda honi hasiera emateko nahian, gogoratu dezagun, lehen txandan Zarautzak egin duen lan denborarik onena, 22 minutu eta, 17 segundu, 22 minutu. Luze, luze jun da. Bai, eta haizea gora doa, eta jendea hemen ari da esaten, ostras, hau gehiago luzatze bada, geroz eta zailago izango da denborako hobetzea. Zer nolako dantzan ditugun zean balizak, Itziar, hemen. Bai. Hau hemen, barru alden, ba, kanpo alden pentsa zazu, noango ian balizak. Bai, eta, aurreko txandetako denborak ere erakuste gue. Hemen Bahia Barrenen babesa danontzat, baina, bueno, orain Zumaiako patruila ere ikusten dugu kamiseta nola moitze zaion, osea, banderak nahikoa ez balizetakok, eta bai. Bai, hemen dena mugitzen dira eta gero ez da gehiago gaina. Bueno, ia pixkanaka gerturatzen dian, lehmazainak eta hartzen dituzten beraien estatxak eta hasiera ematen diogun bigarren txanda honi. Arazo batzu izan diala eta kamara ez duela funtzionatzen, baietz, eta badoaz, pixkanaka, hori ematen du behintzat, lau ontziak, beraien, puntu hortara, Hor bigarren kaletik zumaiarrak nahiko gertu ikusten ditugu. Lehen kale hontatikan pasai Donibanekoak oraindikan urruti xamar, San Pedro badoa, Lapurdi ere bai, eta San Juan hemen dago bai beroketa egiten zertxobait ari zen, eta ja, badator ikusten dugu hemen bazter-bazterretik. Bazter-bazterretik Joseba Fernandez zuzentzen duen taldea hor ikusten dugularik, lehen kale hortan eta bea barruan dago arraunian ibili arituko dan entrenatzailea Joseba Fernandez, San Juanen entrenatzaile berria, aurtengo entrenatzailea. Bueno, zumaiarrak bigarren kale hortatik, beren lemazaina hain zuzen ere Jose Ostolazak ja hartua duka bere estatxari. Laugarren kaletikan orduan Gorka Sarriak zuzentzen duen traineru lapurtarra ere bai, San Pedro ere bai, lemazain berria dugu, San Pedron, bestalde ere hemen Pasai Donibaneko Kostapekoko den Ander Egañak ere estatxa hartzear hartuaka, guain zuzendu beharko du bere traineru hori eta lehen bai lehen hasiera eman, bigarren txanda honi. Bigarren kaletik Zumaia kokatuta, hirugarren kaletik San Pedro ere, laugarren Lapurdi ere, eta esan dezagun San Juan lehen kale hontan, agian ere bai, Zumaiarrek igual pixka bat ahorratu behar izango dute, traineru hori, ea lehorreko epaileak, bandera txuria, atera dauka, argi, bandera gora, ja! Hasia da bigarren txanda! Eta baita ere zaleen oihuak ere bai entzun ahal izaten ditugu. Eta beren traineruei animatzen, gogor hasi da lehen kale hortatikan San Juan, eta hasiera kaskarra agian izan duena, izan da San Pedroko untzia izanen dugulari. 20 segundu pasa dira, baleko estropada dugu eta San Pedro zabaldu egin da, nik uste dut, hor laugarren kale aldera eta oain nahi da erritmoa hartzen. Lehen kale hortatikan Pasai Donibane Kostapen eta genioen bezala Ander Egañarekin, orduan arraunlariak Oier Mugarza, Ander Makazaga, Julen Larren, Mikel Etxabe, Aritz Irigoyen, Anartz Beraza, Joseba Fernández, Imanol Muñoz, Yannick Briones, Joseba Rodríguez, Ibai Laboa, Aritz Rial eta Imanol Arregi. Hoi ditugu San Juan darra, bigarren kalean doan Zumaiko trainerua, Jose Ostolazak genionen bezala, lemazainen bezala dugularik, eta traineru horren barruan, Eñaut Larrañaga, Iñaki Aristi, Xabier Altzibar, Ander Iriondo, Aritz Etxezarreta, Mikel Goenaga, Ibon Goenaga, Unai Etxeberria, Urko Unanue, Unax Aizpuru, Egoitz Elezgarai, Jokin Iraola eta Iñaki Arizmendi. Hirugarren kaletik doain San Pedroko untzi hori, San Pedrotarren ontzia non horren Gorka Toledo dugu lemazain bezala, aurtengo lemazaina, Gorka Toledo, Unai Martin, barruan dugu dituen arraunlariak, Unai Martin, Aitor Iruin, Martin Rekondo, Alex Badiola, Mikel Txintxurreta, Jon Morillo, Aitor Portela, Jon Jauregi, Iñigo Mercader, Iñigo Tamariz, Asier Carballeda, Beñat Ubiña eta Iñigo Arraraz, eta laugarren kaletik doazen lapurtarrak, hain zuzen ere Sasamendinen mutilak, Gorka Sarria lemazainen bezala, Beñat Urtxegi, Boris Arretxe, Mikel Jauregi Berri, Peru Alkorta, Antxon Bilote, Tomas Egri, Patxi Mugabure, Adrien Balerdi, Eneko Etxenike, Mikel Ormazabal, Xan Bidegain, Peio Kazabon eta Xabi Zein. Hauexek dira arraunlariak, hauexek dira lemazaina, hauexek dira traineruak arraunian, eta nahiko bateratuta lau trainerua hasiera hontan genien bezala San Pedro pixkat gelditu izan da hasieran, baina pixkanaka pixkanaka zuzentzen hasia da, eta orain gerturatzen ari zaio agian Lapurdiko untziari. Bai, San Pedro Lapurdiko ontziara asko gerturatu da irteeran, eta orain itsasora ateratzen ari dan bezala nik uste dut, emakumezkoen ikusi daun bezala, laugarren kale hortatikan Lapurdik aurria hartu diela gainontzekoei, baina San Juan aguantatzen, hor lehenengo kale hortatikan, eta orain ja kanpora, baina bai ikuste dugu, bai San Juan, bai Zumaia erdikaldera zabaldu diala, eta aldiz San Pedro ere lapurretarrengana, gerturatu egin dala. Hori hirugarrenetik laugarren aldera. Bai, erditik inor ez. Ez. Eh? Zer du erdin ba? Zer gertatzen da erdi hortan? Jakingo bagenu, eh? Hain errexa izango balitz. Claro, bai, Baina bai, claro. Lapurdi ere, ba, hor bosgarren aldera zabalduta doala ematen du, eh? Bai, eta gero zuzendu behar duzu. Claro, zeago gara iristear ez daudenean, zuzendu beharko duzu hori zure ibilbide hori. Eta, bueno, hor ikusten dugu, epailea badaezpada ere, San Pedro eta Lapurdi arte. Bai, bueno, Lapurdi bere kaletik joa, San Pedro dijoa zertxobait zabalduta, baina ja pixkanaka hasiko da zuzentzen, eta hor kanpora dijoaztin hortan, ba gora bera horiekin, ba, Lapurdik aurrea zertxobait hartu du gainontzekoekiko, eta Zumaia ba hor San Juana harrapatu nahian. Bueno, esan dezagun, lehen ziaboga horretan, Zarautzeak egin duen denbora, 5 minutu eta 47 segundo izan diela. Une honetan arazoa dituzte ehitzarekin eta beraz luze joango da, lehen luze hau, luze joango da hirugarren luzea, eta agian motzagoa izaten dira bigarren eta laugarren luzea, haize alde, korronte alde eta gauza olatua alde bai. Ba, orduan, bueltako luzeak, bizkorrago izaten ari dira. A ze irudi polita, eh? Bai, eta hor ez du ematen, eh? Moitua daunik ari itsasua, eh? Perspektiba nola egiten, bai ikusten da Zipristinak hor botea egiten duenean, ontzia eroritzerakoan. Ai, bera, katalejokin ikuste ditugu hor San Juandarrak, eh? Ziaboga ikusteko eta espigoia jendez, eh? Jende askokin. Eta 5 minutura gerturatzen, eta hauek ere, ba, denborak ikusten da, eh? Patroia atzera begira erreferentziak. Haizeak nabarmen egin du bai, goruntz, eta ba, Zarautzen ikuste denboretan egon daitezkeela, eh? Zarautzek esan dugu bost, berrogeita, zenbat du? Berrogeita zazpi. Beraz, eta hor, gertu ikusten ditugu zean, ziaboga, baina barrutik ez hain gertu ikusiko, eh? Eta agian hor ikusten dugu San Juan ere haizeak zabaldu arazi egin duela, osea, haizea, korrontea edo Lehen kale hortatik joan San Juan darrak, ba, bueno, ba, bueno, beraiek eta esan daiteke denak, ez da, arazoak dituztela zuzendu nahian, Ai, bai, hor dago. San Pedro da, badoa. San Pedro maniobra egiten. Ez dakit Lapurdi nola doan. Hor da, Ai, ba, Lapurdi, ez da San Pedro, Lapurdi horretik, ja Lapurdi. Epa, San Pedro. Ja, San Pedro, Estua. San Juanek eman du bai, eta Zumaiak bai. San Juan aurretikan. Lehen kale Bai, ez genuen ikusten, baina San Juan, eh? Lehenengo kale hortatikan, eh? Bai, lehenengo kale hortatikan, a ze ziaboga eman duen, eta nola atera dan ziaboga hortatikan San Juan, San Juan. Eta izugarri izan da, eh? Ni harritu nahi irtera San Juanena. Bai, haizearen kontratik aldera, ba, azkar pasa, hor olatu bat ere agian hartuko zuten, eta hor ateratzeakoan, ba, laguntze baizu, ba, aldeak azkar zabaltzen dira. Segidan, denborak izango ditugu, ziabogako denborak, eta Eta alde egin du, Bai, eta bai. hortik irten danen, bai. Ba, irtera izugarri izan da. San Juanekin irtera, ni harrituta gelditu naiz, zer nolako aldea atara duen, ziabogatik atea, eta bi olatu hori hartu eta goxo-goxo aurrera, eta esan genezake erdialdera ora damakio orain trainерua. Denborak honakoak dira. San Juan, Bai, igual bigarrenera zertxobait zabaldu da, gero ziaboga hartzerakoan laguntzeko, baina eta San Pedro ere Lapurdiri asko gerturatu zaio, eh? Ez, barkatu. Baina bai, ez, San Juan hor momentu honetan lehenengo kale hortatik korrontearen laguntzaz, ba, bueno, badirudi oso ondo datorrela, eh? Korrontea eta olatua, eh? Orain olatu gainen ikuste dugu San Juan eta beste segundutxo batzuk. San Pedro ere olatuan, eta Ziaboganen denborak, nabarmenak izan dira, San Juanek 5:30, 5:29 Lapurdik egindakoa, 5:40, 10 segundu gehiago San Juanek baino, San Pedrok eta 5:42 Zumaiak, eta San Juanek, genionen bezala, aldea nabarmena izan du, ziaboga horretan, eta, alde hori handitu egin du ziaboga eman eta segidan, eta orain pixkat erdialderuntz ekarri du, bere lemazainak trainerua, eta erdialdeka, pentsatzen dut agian badia sartzen dana, igual baztarraldea ekarriko duela. Ba, hainbeste ez dakit, baino bai ikusten dala San Juanek agian kanpora aguantatze baldin badu lehenengo kale hortatikan bueltan, ba, bueno, ikusi dugu, berehala nola hartu duen aurrea eta olatutan asmatze bazu, ba, ondo etorriko zeala. Eta aldiz, ba, bueno, lapurtarrak, ba, zertxobait sufritzen, irteera oso nahi dute, baino gero azken zatian, ba, ziabogara sartzerako hortan. San Pedro ere olatu gainean ikusten dugu orain, eh? Hori da, San Pedro olatu gainean eta zertxobait hurbildu zaio San Juani. Atzean Lapurdi eta Zumaia ere hirugarren postu hortan esan dezakegu datorrela. Baina lehen postu hortan hor datozenak San Juanak eta aldea nabarmena, eh? Izugarria, ez? Bai, eta agian ikusten dena lapurtarrak hor sufritzen, eh? Zertxobait buelta itzuleran, Zumaia aguantatzen, eta bazirudien, Zumaia atzerago geldituko zala, baina orain barruraka, ondo dator, eh? Bai, eta San Pedro ere nahiko urruti, ez da? Bai, bueno, mutrikuko estropadan ere ez zen oso aurrean ere ibili, baina, bueno, a ber, hauei oraindikan besteei baino aste bete gehiago gelditzen zaie liga hasierarako, eta pixka bat aipatzen genduna emakumezkoetan ere, prestakuntza, bueno, aste beteko aldea ez da alde handia, baina begira, horre irudiak San Juanenak hor ikusten da. Barru-barruan daude, badia barruan, Laura traineruak eta San Juandarrak, izugarrizko lana egiten ari dira lehen kale hortatikan, eta nabarmenen nagusi bigarren txanda honetan, bigarren ziabogarako nahiko gertu ditugu San Juandarrak, ez dira bazterritik etorri ez, baizik eta ia bigarren kaletik lehenengo kalera datozti. San Juandarrak atzean berriz, San Pedro, bigarren postuan, Zumaia hirugarrengoan ikusten ditugu eta Lapurdi laugarrengoan, baina nahiko gertu bata bestearekiko, baina lehenengo nabarmen San Juandarrak. Argi zeren eta oso gertu dugu ziaboga, 10:37 Zalautzek egin duenen denbora aixa, esango nuke, hobetuko dula San Juanek olatu txiki honen gainean, abiadura handituaz, San Juandarrak ziaboga hartzear, hor datoz, une batetik bestera, hor dugu, Ander Egaña, bai. Bai, Ander Egaña hor, ja, maniobra egiten, baita ere arraun txikia sartuaz, hor da ziaboga, itxia, ja beraientzat, 10:21, egindako denbora, San Juanek, bigarren posturako San Pedro nabarmen, Zumaia hirugarren, laugarren Lapurdi, San Pedro kostatzaio, hor ziaboga ematen San Pedro, ja San Pedro, 10:37 egindako denbora San Pedrok, hor dator Zumaia, ja beraientzat, 10:44 Zumaiak, eta Lapurdi, ja beraientzat, 10:49 egindako denbora, eta San Juandarra egin duten ziaboga oso ona, txukuna, eta nahi iruditu zait San Pedro asko kostatu zaiola sartzea. Bai, sartzea gehiago agian Lapurdiri oso azkar hasi delako maniobra egiten, baina giratu eta asko gelditu da San Pedro ziaboga hortan, eta Zumaia aldiz, ematen du atzetik aurrerako estropada batean ari dala. Eta orain txibatzei jate hemen Joseba Ostolaza dijoala patroi lanetan Zumaian, horre, aspaldin, arraunean edo ikusi gabe edo geldi egon da, eta hori, 2000garren urtean, hori joko, azken Espainiako txapelketan irabazitako patroia dala, hori de, hor abisua pasai, eta hor dijoa. Bai, hau ere, Urtek. Urteak, bai. Urteak, Eta Lapurdi, sufritzen, oso ondo atera da, baina Asko eta gelditzen, eta ikusten dugunaren ez ere, zipristen asko atatzen arraunean, sartzeko orduan, arazoak izaten, arraunlari bateko bestek, sufritzen, eta aldiz, aurrean eta bere estropa egiten eta erlojupekoa egiten, San Juan. Bai, San Juan, lehenengo kale hortatik, lehen esan dugu inork ez zuela nahi. Baina, nik uste orain de bai, estropada aurrera dijoan bezala, ia 2 ordu goaz, hau aldatzen ari da, eta lehenengo kale hortatikan, San Juan oso ondo ari dala moldatzen. Agian zertxo bai sufrituko du oraingo luze honetan, lehen zati honetan, baina gero ikusi dugu, ziaboga eman duen bezala, oso ondo moldatu dala. Oso ondo moldatu du eta zuzen, Ander Egaña eta Maki bere, traineru hori lehen kale hortatikan, eta nahi, harritu ez, komentatzeko igual, nola bigarren, luze hontan, bigarren kaletik lehenengo kalera etorri dala, San Juaneko traineru hau, pixka bat erdikaldea eraman dutela, traineru eta ez dutela bazterretik ekarri. Oso bazter ere gero zabaldu egin behar duzu ziaboga emateko, eta bazterrean beti ere errebote pixkat ere bai. Eta bueno, hor erditik ekarri, eta orain erditik ia da makina bere traineru hori. Gogoratu ezagun Zarautzak 17 minutu eta 15 segundu egin ditula hirugarren ziaboga hortan, eta orain 4 minutu baino gutxio, 3 minutu barru, ziaboga hoi ematear egongo diana San Juan darrak aldea nabarmena, izugarria, nik ez nuen espero horrelako alderik, hain handiak izatea, bide, bueno, erdilanak egin ondoren, eta aldeak handitzen diana San Juan darrak. Bai. Eta geroz eta handiagoak, handiagoak. Eta egia da, pixka bat aipatu duzun bezala, bigarren kale hortara, sartu dala. Bai. Eta, bueno, San Pedro hor. Bai. Ondo. Baina Zumaia ez du oso urruti, eh? Ez, Zumaia momentutan asko gerturatzen da, gero zertxobait geratzen da, baina ez, hor dago, hor doa. Eta lapurtarrak ere hor dira, bai. Pixka bat atzatuta, lapurtarra, nahiz eta lehenengo luzea nahiko polita egin, bigarren postu horretan, baina pixkanaka atzeratu egin dira, eta bestalde gol utz egin dutena, eta zaiteke, ia hasieratik, San Juan darra, nahiz eta hasieran pixka bat atzera gelditu, baina gero ja segidan bere erritmoa hartu, eta lehen ziabogan ere aldea nahiko nabarmena izan da, bigarren sailkatua zen, Lapurri, eta bigarren ziabogan ere San Pedrori aldea nabarmena izan da, eta hirugarren hontan ere nabarmenago eta handiagoa izango da aldea San Juanek, bigarren, doan San Pedrori aterako diona. Hor ikusten dezuenen bezala zer nolako, nola dagoen, hain zuzen ere, lanak eta historik, eta lan asko egin behar dutena hor. Bai, eta hor kanpokaldean, bai egia da, agian hainbesteainoko zanbuluak ez ditugula ikusten tripulazio honekin, baino gorabehera daude, olatuak oso jarraiak dira, orduan batetik eroritzen zera, osea, gora behera horretan jarraian ja hurrengoak harrapatzen zaitu, orduan hor nabigatzen asmatzen baldin bazu, kanpora ere ondo joango zala, eta horren adibide, San Juan iten ari dana. Asmatu egin behar da, eta asmatzen ari da, San Juan nola ez, asmatzen eta nola asmatzen gainea San Juan darrak ibilbide honetan, eta ziabogarako oraindik nik uste minutu bat faltako dala, Bai, lehen 17 minutu egin dute, orain ja 15 erdin goaz, eta ematen du iritsi behar dutela, baina ez oraindik zertxobait gelditzen zaie. Bai. Hor berriro ere balantzan, traineru hortan, baina hala ere nahiko ongi da maki, Egaña. Bai, eta hor atzean ikusi ditugu belaontziak, badirudi lehen aipatu dugun bezala, Espainiako txapelketa edo koparen bat jokatzen ari direla, hemen inguruan, eta hor dabiltza. Eta begira, aldeak handitzen, hor ja ikusten dugu balizaren bila zertxobait zabaldu dela, eta Hor da San Juan. San Pedrok ere aldea beste biei, San Juan hor gurutzatzen hasia da, balizan dago, ziaboga ematear, argi San Juane, ja San Juan, 16-15 hartu diogunen denboa San Juani ziabogan, 16-15, eta bigarren sailkatuaren San Pedrori nabarmen eta argi San Juan eta Zumaian artean ibilbide horretan bata bueltan eta argi hor arraunak, ez da egingo arazorik, ez da egingo arazorik. Ez, hor ikusi dugu aurrekalaiak ere asko eutsi diola, agian nahi zuena baino gehiago, kontuan edukita gurutze San Pedrok hori, eman du bai Gurutzaketa hori. 16:41, San Pedro eta Zumaia hirugarren postu hortan, sartuko dana. Hor da San Pedro eta Lapurdi nahiko gertu bai. Oi San Pedro barkatu, Zumaia, Zumaia, ja Zumaia eta ja Lapurdi. Beraz, San Juanek, bigarren, sailkatuari denbora dexente ateratzen diona, ia hogeita Patroiari laguntzen, hankekoak hor San Juanen. Bai, zuzen datozti, baina ikusten da batzuetan, haizea eta olatuari, arraunlariek ere lagundu egin behar dietela lan hori egiterakoan. Bai, eta abiadura emanez, Abiaduran datoz, trainer hori San Juanekoa, erdialde luze ematen du, ezta? Bideratu duela. Bai, bai. Ziabogatik ateratzerakoan ikusi da aurrekalaia mantentzen zertxobait. Gurutzaketa hortan arazorik ez egoteko, baino asmoa pixkat bigarren kale alderantz gero. Batera, bat zerorantz etortzeko. Bueno, ba, hor doa San Juan bere erlojupekoa egiten, eta esan daiteke erdi erdi datorrela, 16:13 egin duen denbora, hain zuzen San Juanek, San Pedrok 16:41, hirugarren ziaboga horretan, gero Zumaia izan da, hain zuzen ere hirugarren sailkatua eta laugarrena Lapurdi. Beraz, lehen kale horretatikan, San Juan lehen kaletik atera da, lehen kaletik eman ditu ziabogak, baina sartu bi hirugarren kaletik. Bai, eta San Pedro ere bigarren gorantz zetorrela ematen zuen goiko irudi horretan, eta San Juan ere bai, San Juan ere orain erdirantz dator. Eta hori da, San Pedro ere bai, ikusten ditugu hor gestuak. San Pedrok ez dauka inongo arazorik hortan sartzeko, Zumaia nahiko urruti bai du, hiru traineruko aldea egongo da, batetik bestera, beraz ez du inongo arazorik izango San Pedro bigarren kale hortara etortzeko. Eta San Juanek gauza bera egin du bigarren kale hortara. Be, hor ikusten da nola ari dan San Juan, Zumaiari gurutzatzen, aurretik, hor urrutira ikusten duguna. Ba, hirugarren kaleruntz doa, hain zuzen ere, San Juan, erdi erditik, dator badiako erdi erditik, eta badian sartzea. Olatuan, olatuan berriro San Juan. Bai, bai. Gustoa. Bai, eta bat utzi ordurako atzetik bestea dator, ez dira olatu oso handiak, dira olatu txikiak, ematen dunak, ba, zaila diala hartzeko, baina hartzen zunean, ba, parada pare bat laguntzeko moduan, eta bera, hor ikuste dugu, eta hau utzi bezain azkar bestea, hor paladatxo bat lasai, bi, eta hirugarren honekin ja hurrengo olatua. Eta hori da. Zer esan duzu lasai? Lasai, bueno, A ber, olatu gainean zoazenean, ba, zertxobait bizkorragoak izaten dira, baina dia bost bat palada olatu gainean, hiru zertxobait, ba, bueno, pixka bat aurrengoaren zai zuloan esaten dana, eta periodo oso motxa olatu batetik bestera, eta olatu txikiak, eh? Bai. Baina asko ikusten da zenbat laguntzen duten. Eta zailak hartzeko izaten dira, ez da, olatu hauek. Kasu honetan, bat dago aurrean eta bestea atzean, osea, aurrekoa dago olatu baten tartean, bestea ez, bai, zaila. Baina bai, ez, eta ja, bai, hemen, Eskoiera aldamenera gerturatzen, eta hor ikusten ditugu, San Juan darrak izugarrizko alda eta atatzen ari dira, eta argi beraiek egiten den denborarekin, eh? Bai, eta San Pedro berriz hiru laugarren alderantz joan da, Lapurdi ere erdira etorri da, Zumaia ere bai, hor gurutzaketa handiak. Bai. Ba, bueno, aurretik zoazenen badirudi asmatzen zula, eta gero atzetik, ba, bueno, arriskatu egin behar edo erabakiak hartu eta ikusten Beitu, eta zuk esan duzun bezala, ba, San Juan igual hirugarren kalerantz bota baldin badu, guain bere kaleruntz, pixkanaka, pixkanaka ekartzen ari da. Bai, bai, eta San Pedro ere, ba, bueno, hirugarrena, pixka laugarren aldera, eta orain berriro hirugarrenera zuzentzen ari da. Zumaia dator bitiki bi hiru tarte hortan, eta Lapurdi ere erdira etorri da, eta hor dator, eta San Juan amaitzen, Amaitzear dator San Juan, hemen azkeneko paladak beraientzat, olatu txiki horrenen gainean, nola idien gozatzen arraunian, Joseba Fernandez zuzentzen duen taldea, hor da San Juanen denbora, ja San Juan, 21 minutu hartu dizkiogu eta 0-8. San Juani, gero ikusiko dugu epaimahaia ze esaten duen. San Juan beraz, irabazi du lehen, bigarren txanda hau, ondoren, San Pedro dator, San Pedro hor, bere, kaletik, hirugarren kale hortatik sartuko da San Pedro, aldea nabarmen genionen bezala, olatu txiki horren gainean sartu nahian, baina kostatzen ari zaio bukatzea. San Pedro olatu gainean datorra, Zumaia da hirugarren postu hortan. Hor da San Pedro bukatzear, bere lana, argi San Pedro. Ja San Pedro, 30 eta 45, hartu dioguna, Zumaia ja, 30 eta 51, eta orain sartzear Lapurdi, Lapurdi ja barruan, 22 minutura jundia lapurtarrak. Beraz, denbora ofiziala segidan izango ditugu. Itsasoko epailea balekoa eman du ere estropada. Beraz, bigarren txanda amaitu da, San Juanek irabazi du, eta nola irabazi du, Itziar? Bai, bai, San Juan ondo kanpora, ondo barrura, eta hasieran hor lehenengo minututxoak aguantatu, baina ja ziabogara aurretik sartu da, eta ziaboga lehenengoa eman dunen, ba nagusi izan da txanda hontan, eta nola, eta orain arte ikusi ez deuna, ba, lehenengo kale hortatikan, ba oso ondo moldatu dala ikusi dugu. Zumaia aldiz iruditu zait kanpora gehiago sufritzen zuela, baina barrura oso ondo etortzen zala. San Pedro, bueno, kosta egin zaio hor pixkat bigarren postu hori defenditzea, baina behin defenditu dunen, ba, hor mantendu da. Zumaia borrokalari pixkat aipatu duna, eta Lapurdi, ba, bueno, nik uste asko sufritu dula etorreretan, eh? Aha. Bueno, ba, sufritu ala ez, esan dezagun, lau ontziak, hobetu egin dutela, Zautzak egin duen denbora. Eta San Juanen denbora kontutan hartzekoa izango da, netzako, eh? Argi, genion bezala, hemen, Gipuzkoako txapelketa jokatzen da, eta aldi berean ere Euskadiko txapelketarako plaza ere jokoan dago. Eta lau ontzi gipuzkoar joango dira Euskadiko txapelketara, datorren asteburuan Donostian jokatuko den Euskadiko txapelketa hortara. Eta San Juanek argi hor, izan dezake bere aukera. 21-0-8, zero San Juanen, zazpi. denbora 21-0-8. Hogeita, ez, barkatu. San Pedro hogeita bat, Segidan izango ditugu denbora horiek, hor ikusi ahal izango ditugu. Hor ziagoa genion bezala leheno Zumaia oso ziagoa polita egin mandu bigarrena. San Juanek 21-0-8, 0-7. Hobetzeko denbora 21-0-8, 0-7, 21-44, 80, hain zuzen ere San Pedrona. 21-50, 90. Azkengo txandan, Egindako denbora Zumaiak eta 22 minututik gora, 22-0-1-71, 22-0-1-71, Lapurdi. Beraz, denbora onena, 21-0-8, 0-7, hobetu beharko dutenak, hirugarren txanda hontan, parte hartu behar duten favorituak hemen daude, hala ematen du behintzat, eta ondoren parte hartuko dutenek, genionen bezala, Orio lehen kaletik, Donostiarra bigarren kaletik, Hondarribia hirugarren kaletik eta Getaria laugarren kaletik. Arituko dira, hirugarren txanda hontan eta atzeratuko zaigu zertxobait, txanda hau, zeren eta une honetan, kamarak jartzen hasi bai dia bai Orio eta bai Donostiarrari, atseden txiki bat, hemendikan eta segidan hirugarren eta azken txandari, hasiera eta aukera emango diogu. Txalo handi bat, Zumaiarrentzat. Teknikariak hori jartzen nahi diote kamara une honetan. Kamara Orio eta Donostiarra emango dute. Lehenengo kaletik Orio, bigarrenetik Donostiarra. Jarri dituzte ja kamarak Orio eta Donostiarreri eta lau ontziak ja mesedez gerturatu zaitezte irterara. Orio lehenengo kalia, Donostiarra bigarrena, Hondarribi hirugarrena eta Getaria laugarrena. Getaria 4, Hondarribi 3, Donostiarra 2 y Orio 1 es el orden de salida de esta tercera tanda. Vale, geldik hemen, quietos ya. Bea proa, eh? Vamos a disfrutar, eh. Hurra, mutilak. Aitzol, eh. Ikusten dugu nola ja ontziak gerturatzen ari diren irteerara. Nola ja ontziak gerturatzen ari diren irteerara. San Pedro itxaron hor, txanda hau hasi arte, eh? San Pedro itxaron hor, txanda hau hasi arte, eh? Bueno, ba, hirugarren txandari hastear dugu, gizonezkoen Gipuzkoako txapelketa eta lehen kaletik Orio joan da, bigarrentik Donostiarra, hirugarren kaletik Hondarribia eta laugarren kaletik Getaria. 21-08-07, hori da San Juanek egin duen denbora eta hori da hobetu behar duten denbora. Lau ontzi hauek txapelketa irabazteko eta gogora dezagun ere, txapelketako lehen lau sailkatuak datorren asteburuan Euskadiko txapelketa Donostian jokatuko dutela. Pixkanaka, pixkanaka badoaz, hor lau ontziak kokatzen, Itziar, txapelduna hemen. Nun? Hasiera batean baietz esango nuke, baino San Juanen denbora, ba, bueno, kontuan hartzekoa izango da, lau ontzi hauetzat. Ze iruditzen zait oso estropada ona egin duela. Eta hauek, ba, bueno, lehengo astean Mutrikun, ba, bueno, Donostiarra ibili zan hobekien, gero Hondarribia, Orio, Getaria agian, ez zan hain ondo ibili, baina gaurko ez dut deskartatzen, eta ez dakit, etxean jokatzen dutenak, ba, bueno, azken laurak irabazi dituzte, danera 14, ez dakit, Oriok 12 dauzka irabazita, San Pedro 9, ba, ez dakit, nik esango nuke txapelduna txanda hontan egongo dala. Bueno, ba, txapelduna txanda hontan egon daiteke, hasiera emateko argi, oso gutxi falta bai da, pixkanaka pixkanaka kokatzen hasia dira, eta nik esango nuke, lauak lerrokatuta daudela ja, ea, lurreko epaileak, bandera txuria atatzen duenean, ba, bueno, dena esan nahi du, dena ongi dagoela, eta hasiera ematea. Bueno, lauak hor dago, ez, ez, ia, ia, ematen zuen, baten bat mugitu, bai, bandera txuria, ja, lehorretik bandera txuria, argi, hastear bai da, hirugarren txanda hastear da, argi, ja! Hasia da hirugarren txanda Gipuzkoako gizonezkoen txapelketako hirugarren txanda hau, lehen kaletik Orio, bigarren kaletik Donostiarra, hirugarren kaletik Hondarribia eta laugarren kaletik Getaria. Arraunean ditugun jada, eta oriotarrak lehen kale hortatikan, segidan 20 segunduko ja balekoa dugu, estropada lehen kale hortan Orio berri bat, Orio berri bat, non, beraien, lemazaina Iñigo Larrinaga, Ondarrutik etorritako lemazaina, eta barruan Jon Olaizola, Joseba Aristi, Aritz Lizarralde, Mikel Lizarralde, Martxel Alday, Javier Sayans, Jon Urreisti, Jon Lizarralde, Leandro Salbaño, Aitzol Elu, Jokin Azkonobieta, Adur Tapia eta Ibon Arruti. Bigarren kaletik, Donostiarra taldea dugu, Donostiako taldean, non, Arkaitz Diaz nola ez dugu lemazain lanetan, eta barruan Ieroitz Orbegozo, Luis Manuel González, Xabate Pastor, Iñaki Urtubia, Asier Bermejo, Mikel Idari, Igorre Frantses, Endika López, Iker Eizmendi, Xabat Olaetxea, Joseneko en Leibar, Iker Imaz eta Joanes Valentziaga. Hirugarren kaletik Doan etxeko trainerua, hain zuzen ere Hondarribiko trainerua, nola ez, Joseba Munarriz, lemazain bezala, eta barruan doazen arraunlariak hauek izanen dira. Battit Ondikola, Iñigo Sagarzazu, Ibai Camarero, Ander Legazkue, Manex Alday, Xabier Ormazabal, Beñat Egiazu, Adrianen Gonzalez, Jose Javier Etxebeste, Bikendi Altza, Galder Esponda, Jon Etxaniz eta Xabier Olaskoaga. Eta azkenik laugarren kale hortatik Getariko trainerua dugu, laugarren kale hortan non Unax Izagirre dugu lemazain lanetan, eta berarekin barruan Iker Etxabe, Igor Gurutxarri, Jon Ander Zelarain, Iker Castillo, Imanol Izagirre, Jon Ander de la Hoz, Aimar Iraola, Daniel Aristimuño, Joaquin Rodríguez, Gaizka Gorostiaga, Matxin Etxaniz, Julen Manterola eta Joaquin Aizpuru. Lauak hor arraunian, eta genioen bezala, ematen duenez, txapelduna hemendikan aterako zaigu, ikusiko dugu, eta lehen kale hortatikan, nik uste dut denak ikusi nahi dugun traineru berria. Ez? Bai, bueno, bai, orain ari zaizkit esaten, ba, bueno, tripulazioetan aldaketaren bat egon dala, baina, bueno, egia da, ba, bueno, azkeneko aldaketak, ba, bueno, guri ez zaizkigula iritsi, baina, bueno, epaiek badituztela, eta, bueno, bai, Orion aldaketak, entrenatzaile aldaketa, zuzendaritza aldaketa, bueno, arraunlariak ere beti urteroko aldaketak, eta, bueno, ba, jendea gogotsu ikusteko, ez da, Orion aber ea zer, eta, bueno, ba, hor ikuste ditugu lehen luze honetan Ziabogara iristen ari dian bezala, ba, bueno, lau ontziak, ba, bueno, nahiko parekatuta, eta agian zertxobait aurreratuta Hondarribia. Esan dezagun, 12 baja eta 17 alta izan dituela Orion. Asko itxun, ez da? Bai, bueno, hori A ontziarekiko, ez da, Bai. Egia da arraunlari asko daudela, ba, bueno, iaz B ontzian zeundenak, ba, bueno, ba, A ontzi horta etorri danak. Eta bai, ba, bueno, aldaketa asko, ba, bueno, aldaketa asko izateak ez du esan nahi dena txarra denik, ez da? Eta ikusten dugunez, agian hirugarren kale hortatikan, hobekin doana eta kontrolatzen ari den estropada hasiera honetan, hondarribitarrak ditugula, hondarribitarrak, bueno, ba, izan dituzte ere, ba, bueno, baja gutxi, lau guztira, eta 6 alta, gehienak etxekoak, gehi, ba, bueno, etorri denak kanpotik, bai Urdaibaitik, Jon Etxaniz eta Fernando Ruiz. Baina, hor da, Hondarribiak, bueno, ematen du kontrolatzen ari dala estropada. Bai, bueno, etxean jokatzen du, 15garrena nahi du, eta, bueno, favoritotzat esan dezakegu, ba, bueno, gainontzeko txandakideak, ba, baztertu gabe, eh? Ni nago sai ikusteko, ba, bueno, lehenengo txandan ikusi dugun bezala, ezta, San Juanek, ba, Ziabogatik ateratakon egin duen aldaketa hori egia da Ziabogara aurretik sartu dala, baina atera den bezala, ba, bueno, ea txanda hontan, ba, nola ikusten dugun ateratzen direla lau ontzi hauek. Bai. Eta horre bigarren kaletik ematen du, Donostiarra eta laugarretik Getaria horreneko parekatzu dijoaztela. Ba, Donostiarrak denboraldi hontan, ba, 7 baja izan ditu, 6 alta, eta Getarin aldiz, 4 alta eta 3 baja izan ditu, bera, ia, ia, bueno, talde berdina joan den urterekiko Getarik, ba, talde berdina duela. Hor doaz, gogoratu ezagun, San Juanek ze denbora egin digu Ziaboga hortan. 5:30 oker ez banago. 5:30, hori da, egin duen denbora, beraz oso gertu izango dute, Ziaboga nik uste dut, hirugarren txanda honentan, lau traineruak eta hirugarren kale hortatik, etxeko trainerua Hondarribia lehen postuan joan daiteke, hori uzten dugu eta hori ematen du eta kontrolatzen ari dela estropada. Gero ikusi behar, hasten danean zer egin. Hor da Hondarribi, Hondarribi, ja Hondarribi, ja Donostiarra, eta ja Orio eta ja Getaria. Eman dute ja beraz Ziaboga eta ikus dezagun irtera nolakoa den bai bata eta bestea, zer nolako norabidea, ze olatu hartzen dituzten eta, bueno, nahiko parekatuta. Bai, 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 ematen zuen, ba, aldeak handixeagoak ziala, baina azkenean ez zait hainbesterainokoa iruditu. Bai, igual laugarren kale hortatik Getariai, ba, kosta egin zaiola biratze hori, eta gero, ba, bai Orio Donostiarra, ba, Hondarribian atzetik oso ondo atera diala esango nuke. Oso ondo atera handia eta irtera hortan ikusten dugunez, bueno, Orio bigarren kaleruntz ematen du ari dala Donostiarraren atzetik, datorrela eta hor denbora ikusi ditzazkegu 2 segunduko aldea Hondarribia eta Donostiarraren artean, 23 Donostiarra, 5:31, 24. 5.24 Oriok eta 5.26 egin duena hain zuzen ere Getariak. Irteran eta argi oriotarrak bere lehen kale hortatikan bere ritmo hartu dute eta aurreruntzen datozti. Bai, eta donostiarra ere oso ondo, niri iruditzen zait bat eta bi kale hortatikan, ba, bueno, momentua aprobetxatzen ari diala eta Hondarribian parera iritsi diala eta ez dakit ba esaten, ba, hiruretatik zein dijoan aurretik, eh? Oso parekatuta. Getaria bai zertxobait atzeratuta eta esango nuke laugarren kaletik oso asko zabalduta, eh? Bueno, esan dezagun ere, bueno, lau trainero horiek lehen txandako denborak hobetu dituztela, eh? San Juanen denbora hobetu egin dutela lau traineru hauek. Egia esan bigarren luzean eman du San Juanek aldea nabarmen atera du, eta ikus dezagun bigarren luze hontan zer gertatzen dan. Bigarren luzean lanean daude lau traineruak, hor ikusten ditugu donostiarrak eta, bueno, beren lehia hortan Orio eta donostiarra. Bai, hor ikuste dugu, badirudi, bueno, estropada bitan zatitu dela momentutxo hontan, donostiarra zertxobait aurretik, orain olatuan, eta Orio, mira, olatua hartu dio Donostiak, orain Orio, eta bueno, gero Hondarribia eta Getaria ere olatuan Hondarribiaren parera iritsita, eh? Hondarribia atzeatzen, eh? Eta Donostiarrak orain beste olatua, eta bai, ez, asko sartu da Getaria ere hor laugarren kale hortan olatu horrekin, eh? Harritu nau, harritzen nau, Hondarribia nola gelditu dan hirugarren kale hortatikan, une honetan agian laugarren postuan etor daiteke etxeko traineru hori, baina aurrean bizi donostiarra eta olatuak hartzen eta orain beste olatu baten gainean, donostiarra ikusen dezakegunen bezala, eta beraien aldea pixkate aurreratzen eta aurrera eramaten, traineru bateko aldea, une honetan egon daiteke donostiarra eta Orionen artean, Hondarribia gain olatu gainean eta aurrerantz datorrena hirugarren kale hortatikan, hemen ez dago ezer erabakita. Ez, eta ikusten ari gana da olatu hartzen dunak, ba, bueno, erraz gerturatzen dala aurrera, eta ez bada hartzen, ba, bueno, zertxobait atzera gelditzen zeala, badirudi orain Oriok ez duela hartu eta zertxobait atzeratu dala, eta Hondarribia berriro estropada sartu dala, eh. Bai. Eta Getaria ere atzerago ibili da. Atzean ikusi dugu Hondarribia, aurrera noain, Donostiarretik nahiko gertu, etxeko trainerua Hondarribia, Donostiarra ematen duenez aurretik datorrena, baina hori genionen bezala, bigarren luze hontan, olatua hartzen jakin behar da, eta etxekoa bakite, eta Donostiarra orain arte hala egin du, hala ere oso gorrean, eta Hondarribian ikuste orain hartzen nahi dala, eta Donostiarra ez, eh? Bai, eta Getaria ere ondo, bai, bai. Hondarribi Getaria orain azken tramo hontan oso ondo ikusten ari naiz. Eta gu gauden tokitik, bueno, orain hori ez dugu ikusten, baina Baztertik pixka dator. Bai, jendea ere zutitu egin da, eta baina ez. Hemen gauzak ez da bate erabakita, momentu batean ematen zuen Orio eta Donostiarra aurrera zetoztela, baina orain ematen du gelditu egin diala eta aurretik datozena kale 3, Hondarribia eta Hondarribia aurretik datorrela. Hori ematen du, baina bueno, ziabogatik ez daude oso gertu daude, esan da, lau traineruak eta lan erditan ikusi behar zer nolako denborak eta zer lan egiten duten. Gogoratu ezagun San Juanek 10.21 egin duela ziabogan, eta Hondarribia eta Donostiarra bere lehia hortan, lehen postu hortan, hori nahiko gertu, lauak, esan dezakegu laua nahiko gertu. Bai, laura nahiko gertu, eta orain ikuste dugu bat eta bi kale honetatik ba, berriro olatutxoa hartzen ari diala, eh? Bai Donostiarra bai hori dio, eta Baina Hondarribia sartzen, eh? Hondarribia sartuko da lehen postu horretan, bigarren ziaboga hontan, eta Getaria ere nahiko lan txukuna egiten laugarren kale horretatik. Hor da Hondarribia, Hondarribian denbora ja Hondarribia, ja Getaria, ja Donostiarra, eta Orio laugarren postu hortan, ja Orio, beraz, oso lehia estua. Une honetan, Hondarribia ongi sartu eta irten ebai egin duela, eta nola tadian Joseba Munarrizek gidatzen duen traineru hori, Itziar. Bai, eta ziabogak ikusi ditugu oso azkarrak izan diala laurak, eta atera ere oso ondo egin diala laurak. Getaria orain ikusten dit Mateu barrankatziak kostatzen ari zaiola, hor kosta, bai, korrientearen kontra edo, eta aldiz, ba, bueno, erdiko kaleak eta bixixiago ematen dute. Eta Orio ere ikusten dugu nola idan bigarren kalera sartzen orain. Hirugarren luze honetan, bai. Bai, Danak erdira, lau ontziak erdira. Erdia bilatu nahian, lau ontziak, bai, goiz partean denet ikusi du, bazterra bilatu, eta guain, hori, Arratsaldeko ordu bi diala ja, ba, ordu bat behar pasia, lasai edo, ba hori jendea erdialde. 3 segunduko aldea, 10, 14, 10, 17 Getaria, 10, 19 Donostiarrak egin duena, eta 10, 21 egin duen denbora hain zuzen ere Orio, ba, Orio eta San Juanen denbora berdinean, ziaboga hontan, bigarren ziaboga hontan, eta hirugarren luzean ikusi beharko, gauzak nola dijoazen, baina ematen du Hondarribia hirugarren kale hortatik, bueno, ba, handitzen ari gara, beraien aldea Donostiarrarekiko, eta Getariak genioen bezala pixka gelditu egin da laugarren kale horretan, nahiz eta bigarrena izan ziaboga horretan, Itziar. Bai, hirugarren ziaboga eman bezala, ba, Hondarribiak berriro aurria hartu du, eta berriro, ba, bueno, Orio atzera gelditu da, Eta Getaria berriz, ba, ematen zula momentu baten lehenengo ziabogan, ba, atzen gelditu dala, ba, ez, hor dago, eta Donostiarra ere, hala ere nik estropada laugarren luzean erabakiko dala esango nuke. Ba, olatuak hartzen asmatzen dunak, ba, norabideakin beak izango dula giltza. Baina orain hirugarren luze honetan, ba, bueno, aguantatu egin behar. Aguantatu egin behar eta ea aldeak ez die handitzen, bueno, eta gero ibilbidea, norabidea, hori izan da, ekartzeko orduan, trainerua, bueno, aldea atatzen baldin baduzu, ba, aukera izango zu, handikan hemendikan ekartzeko trainerua, eta kurioso izango gogoa daukat ikusteko nondikan datozin, azkeneko luze hontan, a ber, lemazaina, a ber, zer, nolako erabakiak hartzen dituzten. Bai, ze emakumezkonen, bueno, Tolosaldean kale aldaketa horiekin, ba, bueno, zertxobait deskolokatuta gelditu gea, baina, bueno, San Juanek ikusi dugu, ba, beak dena lehen kale hortatik ani dula, ba, zertxobait bira zabalduz edo ez, eta orain, ba, bueno, ikuste dugu, hirugarren kale hortatikan, ba, Hondarribia kanporantz behintzat oso ondo dijoala. Hala da, nahiko ongi gogoratu dezagun, hirugarren ziaboga horretan, San Juanek egin duenen denbora 16 minutu eta 15 ehuneko izan dela, eta lehia hontan hiru traineru ikusten ditugu, bata, Hondarribia, Getaria bigarren postuan Donostiarra, eta ja zertxo bat, atzean gelditu dana, ematen duenez oriotarra ditugu Itziar, lehen kale hortatik baina pixkat sufritzen. Bai, hirugarren ziabogatik osea, barkatu, bigarren ziabogatik atera eta hirugarren luzea hasieran bezala, ba, zertxobait atzen gelditu dira, eta orain ematen du dexente sufritzen ari diala. Bai, eta nik uste sufritzen ari diala denak, <laughs> eh? Ze damatekoak, ez, astindua jasotzen ari diana traineru guztiek hor, kanpo alde hortan dagoen haizeakin, dagoen, trapaila pixkarrekin, eta dituzten arazoekin arraunean egiteko, eta Getaria eusten, Eusten bere kale hortan. Bai, eusten eta asko gerturatu da, hor. Bai, Donostiarra orain ez dugu ikusten, baina nahiz eta Hondarribia zertxobait aurretik joan, ba, Getaria ere eusten. Eusten, eta nola den eusten, laugarren kale hortatik, Getaria, hain zuzen ere Hondarribiari, eta Hondarribiak ez du ematen aldeak asko handitu denik, baizik eta mantendu, ematen du, mantendu egiten ari dela alde horiek. Bai. Bueno, minutu bat eskas, ziabogarako, une honetan, haizea zertxobait gutxiago jotzen ari da. Bai, hala emateu, orain hemen egia da haizea badagola, baina ez dala hain zakarra. Eta bueno, orain aprobetxatuz ziabogetara dijoaztia, ba, bueno, baita ere iritsi zait mezu bat esanaz, ba, bueno, Europako txapelketak jokatzen ari diala orain hemen juvenil mailakok, eta bueno, tartean dala, ba, bueno, Haizea Gozategi, bai, oriotarra, baina Urkiko arraunlaria, ba, bueno, bosgarren egin dutela Europako txapelketan, eta bueno, Zorionak. be joan deiela. Hori da. Bueno, eta hemen zer, ze lehia ikusten ari garena, hiru traineru nahiko berdintu da, berdintasun handiz, nahiz eta hondarribitarrak agian zertxo eta aurretik ikusi, baina, bai Getaria eta baita ere Donostiarra eusten nahi zaie. Eusten, Hondarribiari atzean pixka geldituana oriotarrak ditugu lehen kale hortatik, hirugarren ziabogatik nahiko gertu, hiru untziak, ea zer ematen du. Getaria ondo, eh? Oso ondo, oso ondo, oso ondo Getaria, laugarren kale hortatik. Bueno, ziabogan ikusten dugu, bai, oi, gertu ditugu, bai. Bai, hemen daude, hor daude. Hor daude, eta ea nor hasten den, ematen du Hondarribia hastear da. Bai. Hor da Joseba Munarriza ematen. Getaria ere bai, eh? Getaria ere bai. Hori da Hondarribia eta Getaria ia batea. Donostiarra ere hortxe, eh? Ja, bila, Donostiarra eta Hondarribia, Getaria. Ba, ehunenekoa Hondarribian alde, eta hor da dator ere Orioko untzia, pixkat atzeatuta, lehen kale hortatik, Orio ja, Orio, beraz, eman dute hirugarren ziaboga, ea guain, ze gertatzen dan, ze polita gelditzen ari zaigun Gipuzkoako txapelketa hau, hiru traineru, segundu bateko aldea, Hondarribia eta Getariaren artean, hau da, eta erdian Donostiarra, eta ea zer nolako norabideak hartzen dituzten bai bata, bai besteak, nork asmatzen duen. Bai, eta San Juanen denbora esan, ba Oriorena baino hobea izan dela ziabogan, eh? Beraz, bueno, ez dugu deskartatuko bere denbora. Hala, Euskadiko txapelketarako, Hori da, hori da. Garrantzia handia dauka, datorren asteburuan jokatuko den Euskadiko txapelketa hortan Donostian. Baina orain, jokoan nahi duguna Gipuzkoakoa da, eta ziztu bizian etorri nahian ditugu hiru traineru, hor doa Joseba Munarritzek ederki ezagutzen duen, estropada eremu hau, eta ematen du badoala Hondarribia eta nola gainea. Puf, nola datorren, eta Donostiarra ere bere norabidea hori, ba ez dakit hondarribitarra kalean, Hondarribia sartu bigarren kale hortan. Bai, eta bigarren kale alderuntz hartu duen bezala epaila ikusi dugu baita ere gerturatu dela, eta begira orain zertxobait gehiago, bigarren kale alderuntz eta Donostiarra ba hortxe. Traineru erdi bateko aldea damakio une honetan Hondarribiak Donostiarrari, hondarribitarrak, badian sartzear daude eta olatu hartu eta olatu hartu. Argi, argi Donostiarra, badoala eta ez da ingo arazorik egon. Oso gertu, bi traineru horiek oso gertu daude. Bai, orain zuzendu du Hondarribiak zertxobait zabaldu da. Eta bai, oso gertu, eta bueno, ya está, ya Hondarribiak hartu du norabidea. Baina hori danak hortik jo nahi eta erabakiak hartu behar. Bigarren kale hortan sartu nahian, Hondarribia, hori ematen du behintzat. Bai, bueno, orain ja zabaldu da, ikusten da, ja bere kalera joan dela, ez dakit epaileak esan dion, ala berak erabaki duen. Baina bai. Bai, hor doa, lehen, postu horretan hondarribitarra, hor da Joseba Munarriz eskatzen da, eman, da, eman, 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 eta bere traineru hori etxean irabazi nahi. Etxean, esan dugu, bosgarrena izango litzatekeela? Bosgarrena jarraian. Jarraian. 14 ditu irabazita, ba, hamabosgarrena izango zen. Bueno, ba, hortako irabazi beharko du, eta une honetan aurretik dator, eta badian sartzear, une honetan, hondarritarrak, donostiarrak nahiko gertu, Getariaren nahiko txukun dator hor laugarren kale hortatik, Getariko, trainerua, eta, lehian, donostiarrak eta hondarribitarrak ikusten ditugunak, hor, bigarren eta hirugarren kale hortan, hor, laugarren kaleruntz pixkat ematen du, eramaten nahi dala, Joseba Munarrizek, agian? Bai, Getaria zertxobait hirugarrenera etorri den bezala, ba, Hondarribiak, ba, hasieran bi alderuntz hartu duen, baina orain ja laugarren alderuntz, Bai, bai. eta Donostiarre bai, eta Oriok ere norabide bai hartu du, bai. Bai, hori erdi aldera etorri da. Erdi aldera, bai. Zertxobait atzeratuta da. Ba, bai, ba, gerturatzen ari zaio, gerturatzen ari da, argi, argi, eta kostatzen ari zaio hain Donostiarrari olatuak hartzea, ez ote, ez aldiz, Hondarribiari. Hondarribia ja bi hiru jarraian hartu ditu eta aldea nabarmen bi hiru trainerutara ja, bai. Bai, eta Getaria olatuan, Bai. esango nuke Donostiarrari Aurre hartu, asko, hartzear. bai, aurre hartzear, bai. Aurre hartzear bigarren postu hortarako. Lehen postua, bosgarren asaga ematen du, irabazia Hondarribia izango dugula, o nola ez, etxean eta txaloak bai, bere zaleenak irabaztear, eta lehia atzean dator, argi Getariakin. Getaria nik uste egun honetan bigarrena datorrela. Getaria bigarrena dator. Ha, ze bukaera egiten ari da Getaria. Aurretikan Hondarribia. Horre Joseba Munarriz pixka gehiago. Igotzen, igo nahian eta bere irabaziko du. Hondarribiak, txapelketa bosgarrena jarraian eta hamalaugarrena bere historian. Hamabosgarrena. Hamabosgarrena, barkatu. Hor dator. Hondarribia, Hondarribia. Ja Hondarribi, ja Getaria, ja Donostiarra. Getaria bigarren, hirugarren Donostiarra eta laugarrena Orio. Txapelduna. Beraz, Hondarribia, hor doa. Orio, ja, Orio, eta hartu dionen dugunen denbora, ba, 21, 20, ba, horre izan litzateke, San Juan laugarrenak geldituko zala. Ba, bai, ez esango nuke. Bueno, segida izango ditugu denbora ofizialak eta esango dugu sailkapena eta ze bukaera, Itziar. Bai, Ze azkeneko luzea eta Bai, Hondarribia hasieratik hasi da, bigarrengo luzean zertxobait sufritu du, baina hirugarrengoa eta laugarrengoan nagusi eitu da txanda hontan. Eta Getaria ere atzetik aurrerako estropada, eh? Momentu batzutan atzen izan da, baina ez dute etsi eta azken luzea oso ona egin dute. Bai, oso izugarria izan duta. Hemen baian barreko zati hortan, hiru eta laugarren kale horretatik, etortzeko hobeto, lehenengo kale hontatikan baino, hemen ikusten da ja errebote handia dagoela korrontearekin, eta aldiz, kanpa sartu eta ateratzerako momentutan. Hemen ari dira denbora ofizialak ematen, eta ea pantailan jartzen dizkiguten laster. Bai, izango ditugu denbora ofiziala, baina esan dezakegu San Juan laugarrena izan dugula. Bai. San Juan Euskadiko Okerrik ezean. Hain zuzen ere, 21 minututik jaitsi dena, Hondarribia. Hori da, bai, bera izan da bakarra. 84, ehuneneko izan dira, Getari Donostiarra, Orio, 21, 9, 79. Eta kontutan izanik, San Juanek egin duen denbora, 21, 0 zortzi izan dela, favoritoak hor, ibili dira, beraien estropada egin dute. Bueno, jendia gogotsu daola, ez da estropada hau da, uda giroa, traineru estropadak hasteko, liga hasteko, eta bueno, eta danak, lehiarako daudela. Ikusi deu, ligako, bueno, denboraldiko lehenengo estropada izan dala, gauza asko daudela hobetzeko, ikasteko, eta bueno, estropada politak ikusi ditugu. Hala da, oso oso politak ikusi ditugu estropadak, gure emanaldiari bukaera emango diogu, banderan, jarriz, 15 txapelketa, 5 jarraia izan ditugun arraunlariak, hauexek izan Mazabal, Beñat Egiazu, Adrian R. Olaskoaga. Hor ditugu arraunlariak, une batetik bestera, hondarribitarrek jasoko dutena. Sailkapena txapelketan, bigarren txandan, jokatuko dute. Ezagun, bai. Hori da, ez, oraindik ez dakitela, nik uste dut amaitu dira. Eta gogoratu ezagun nola emakumezkoetan, Donostia, Orioko ontzia. Orain, bandera jasoko du, txapeldun den, Demaza. Eta etxean gainera, eta bueno, hori Zer lanak egin dituzte eta egiten ari den, Mikel Orbañanosek bai. Dituen taldea da, gizonezkoetan, eta bueno, 15. 15, Irabazi behar dira 15, txapelketa. Bai, eta bai. lortu, eta, bueno, lortu dute eta irabazi dute hondarribitarrak, jaso dute beraien, bandera, eta nik uste, bueno, arrauna gora, ez da? Bai, ez? Hoi ikusiko dugu? Bai, bai. Bai, ez? Hor, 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 dana hor. prestatzen ari dira, eta eba gora, hori da. Txalo bero bat, eta irabazlea izan den Hondarribiarentzat, honi ere amaiera emango diogu, Lagunarek irabazi duela, eta gizonezkoetan Hondarribia txapeldun. Agur! Aio! ARC eta AZT-ko estropadak. Larunbat arratsaldean.